Egunon eta ongi etorriak Euskaltzaindiaren 23. Jagon jardunaldi honen bigarren egunera. Gaur goizeko lehenengo hizlaria, Madrilen jaio eta Madrilen bizi den Juan Carlos Moreno Cabrera hizkuntzalaria izango dugu. Azken 25 urteotan, Juan Carlos Moreno Cabrera hizkuntzalaritza orokorreko katedraduna da Madrilgo Unibertsitate Autonomoan. Bere lan ibilbide oparoan, ikertzaile ibili da nazioarteko hainbat egitasmotan. Orain azkena, hizkuntza eta kultura aniztasunari buruzko UNESCO katedraren nazioarteko batzorde akademikoaren kide izateko proposatu dute. 2014 urtean, 24. Ramon Llull nazioarteko saria jaso zuen, epaimahaiak saria emateko azpimarra jarri zuen Juan Carlos Moreno Cabrerak bere ibilbide akademikoan hizkuntzen duintasuna eta berdintasuna defendatzen egindako ahaleginean. Juan Carlos Moreno Cabrerak 200 artikulu eta 25 liburu idatzi ditu, hizkuntzalaritzari buruzko hainbat alderdiz. Liburuen artean 3 nabarmendu nahi ditut. Lehenik eta behin bere ibilbidean mugarri izan den liburu bat aipatu nahi du. La dignidad e igualdad de las lenguas. Liburua hizkuntza bazterketari egindako kritika akademikoa da. 2000. Urtean, estreineko argitara eman zuena eta harrezkeroztik 5 aldiz argitaratu dena. Azken argitalpena 2016koan 3 kapitulu berri txertatu dizkio. Aipatu nahi dudan bigarren liburua, Errores y horrores del españolismo lingüístico, 5 vocales para conquistar el mundo. Liburu honen aipamena egin nahi dut, bertan euskarak Nafarroan bizi duen bazterketa luze eta zabal salatzen dalako. Eta aipatu nahi dudan 3. liburua berriz oraindik argitaratu gabe dagoen Juan Carlos Moreno Cabreraren azken liburua da. Catalunya davant la ofensiva españolista. Katalunia eraso espainolistaren aurrean. Liburu honek Kataluniako herriak bizi duen ataka estua du aztergai eta 200 orrialdeko liburuaren eren batean, 70 orrialde inguru, Espainiako estatua Katalanari egindako erasoak salatzen ditu. Gaur, Juan Carlos Moreno Cabrerak eskainiko digun hitzaldiak izenburu hauxe dauka. Análisis ideológico del concepto de lengua regional europea y sus consecuencias glotopolíticas. Euskarazko esaera zahar batek dio, handia beti legez, txikia behin ere ez. Ez da oraingo kontua. Legeak askotan hizkuntza hegemonikoa babesteko eta bere nagusitasun egoera iraunarazteko egiten dira. Eta aldi berean hizkuntza gutxiagotuen ahulezi egoera betikotzeko. Gaur, Juan Carlos Moreno Cabrerak horretaz hitz egingo digu Europako hizkuntzen karta hizpide hartuta. Beraz, nahi duzunean. Egunon guztioi. Patxi mil esker aurkezpenagatik. Hitzaldi hau hasi baino lehen, jardunaldi honetan parte hartzeko gonbidapena Euskaltzaindiari eskertu nahi diot. Buenos días a todos. Patxi, mil gracias. Eskerrik asko, egunon, hasi aurretik, mila esker Euskaltzaindiari. Jardunaldi hauetan parte hartzera gonbidatzeagatik. Zertaz hitz egingo dut hitzaldi honetan, hizkuntzez, hiztunez eta hizkuntz komunitateaz, ideologia linguistikoei ere bai eta horietatik eratortzen diren politikez. Ikuspegi europear batetik egin nahiko nuke hori, eta uste dut oso interesgarria dela hizkuntza txiki eta gutxituen Europako gutunetik hastea. Izan ere, dokumentu horretan hizkuntz ideologia supremazista ikusten baita. Eta urasokeria ageri duten arauak ikusten dira hor, eta hori bitxia da, ze itxura batean Espainiar estatuak berretsi egin baitu gutun hori.
Pérez Medinak 2011an esaten zuen Espainia oso eroso sentitzen dela eta oso motibatuta gutun horrek dioena sartzeko bidean. Eta horregatik, hitzaldi honen zati batean azalduko dut nola aplikatu duen Espainiar estatuak gutun hori. Supremazismoz aplikatu ere. Ikusiko dugu ze ideologia dagoen. Hizkuntza txiki eta gutxituen Europako gutuna 1982an onetsi zen Europako Kontseiluaren eskutik. Eta hor, eskualdeko hizkuntza kontzeptua agertzen da, baina hori ez da termino geografiko-lingustiko hutsa, politikoa baizik. Eta ikusten dugu, honako definizio honetan. Hauxe da. Gutun honi dagokionez, eskualdeko hizkuntzak edo hizkuntza txikituak ulertuko ditugu estatu bateko eskualde batean hitz egiten direnak eta gutxiengo osatzen dutena. Eta bigarren puntu batean estatuko hizkuntzaren aldean ezberdinak direnak. Bigarren adiera horretan ikusten dugu argi eta garbi eskualdeko hizkuntzak ez direla estatuenak. Beraz, definizio horren atzetik ez dago auzi geografiko bat, politikoa baizik. Hizkuntza horiek ez dira ofizialak estatuan. Ze alde dago estatuko hizkuntza ofizialaren eta eskualdeko hizkuntza horren aldean? Alde nabarmena, auzitan jartzen ez dena eta behin betikoa dena. Eta oinarrian dago gainera alderaketa hori. Hitzaurrearen 6. paragrafoan, hasierako asmoak aipatzen diren xedapenetan honako hau esaten da. Kulturartekotasunak eta hizkuntza-aniztasunak balio bat daukala aitortzen dugu. Esan beharra dago, lekuko hizkuntzak sustatzeak ez duela ekarri beharko hizkuntza nagusia gutxitzea. Horregatik, estatuko hizkuntzek beti izango dute lehentasuna. Horrek esan nahi du, status quo bati heldu nahi diola gutun horrek Europar Batasunako estatutetan. Horren ondorioak ikusten dira adibidez, 330/18 ebazpenean Valentziako auzitegik gorenak eman zuena. Horrek bertan bera uzten du 71/2017 dekretoan esandakoan. Hor aipatzen da nola erabiliko diren hizkuntza ofizialak Valentziako generalitatean. Honelako argudioak daude ebazpen horretan. Gaztelania erabiltzeko edo ezagutzeko beharra dago, ezagutu beharra dago beraz gaztelania, baina ez beste hizkuntzen ezagutza. Eta ebazpen horretan esaten dena da, ezin dugu ahaztu ez dagoela Valentziera ezagutzeko bete beharrik, baina bai gaztelania ulertzekoa edo jakitekoa. Aurrerago esaten da, ebazpen horretan kontuan izan dela Europako gutuna. Honela dio, dudarik gabe, Europako gutuna kontuan hartuko dugu eta 10. artikuluak esandakoaren arabera jardungo dugu. Generalitatek esaten zuen seinaleak Valentzieraz jarri behar zirela eta horren kontra jotzen du ebazpen honek. Berriz ere, Europako gutuna aipatzen du eta esaten du horren arabera edo hortik ez dela eratortzen, ez dela ondorioztatzen, seinaleak
hizkuntz horretan, valentzieraz eman behar direnik. Hemen desoreka erabatekoa dago hizkuntza hegemonikoaren eta besteen artean. Lehenbizikoa ezinbestean ezagutu beharra dago, besteak ez. Baina lekuko hizkuntza termino horretan argi ikusten da baita ere botere harreman bat dagoela hizkuntza nagusiaren eta besteen artean. Kontzeptu geografikoa balitz, alderdi politikoak edo auzi politikoak kanpora geratuko lirateke. Baina, lehen artikuluan definizio dago. Inguru geografiko bat kontuan hartuko dugu hizkuntza erregional bat, eskualdeko hizkuntza bat zehazterakoan edo definitzerakoan. Gune geografikoa aipatzen da, beraz, kontzeptu erabat objektiboa balitz bezala eta politika eta ideologia kanpo geratuko balitz bezala. Baina ikuspegi geolinguistiko bat aplikatuko bagenu, eskualdeko hizkuntza buruz hitz egiterakoan, orduan panorama oso ezberdina da. Hizkuntza estatal eta regionalen arteko alde horrek ez dauka zentzurik ikuspegi linguistiko batetik. Alegia, populazio ezberdinek hitz egiten duten hizkuntza guztiak erregionala dira, eskualdekoak dira, ez dago bestelakorik munduan. Alegia, hizkuntza guztiak aldaera berezi batean ematen dira regio ezberdineten. Ingelesaren kasua adibidez, nazioartekoa da, globala eta abar. Eta horregatik, pentsatzen baldin badugu, ez dela eskualdekoa edo regionala eta euskera hala dela, disparate bat da. Ingelesa are eskualdekoagoa da euskara baino, eta zein da horren arrazoia? Oso sinplea. Mundu zabalean, ingelesa hitz egiteko modu berezituak eta ezberdinak daude erregio ezberdinetan, askoz gehiago euskararen kasuan baino. Bestera batera esango dute, zenbat eta zabalduago egon hizkuntza bat, orduan eta aldaera erregional gehiago izango ditu. Zer gertatzen da? Hizkuntza hegemoniko ez hitz egiten dugunean, ingelesa, espainala, frantsesa eta bar. Ez gara ez du kontuan hartzen munduko leku ezberdinetan hitz egiten duten hiztun horietan, baizik eta hizkuntza estandarrean idatzian, hori da kontuan hartzen duguna, hori da referentzia. Arazoa da, hizkuntza hori ez dela hizkuntza natural bat, artifiziala baizik. Eta ez da maila globalean edo nazioartekoan hitz egiten, edo gutxiengo batek hitz egingo du edo egingo du hizkuntza horretan. Eta hor ere beste aldaera regional bat izango genuke, kasu honetan ez geografikoa. Aldaera artifizial horrek badu prestigio bat, tokiko aldaerek ez daukatena, eta zenbaitek pentsatuko du, hori besterik ez dela egokia korrektoa. Baina horrek ez du esan nahi, ez denik eskualdekoa erregionala. Hizkuntza artifizial batek ezin du inoiz eragin hizkuntza natural bat edo beste. Eta ezin dugu pentsatu ez da ere benetako ingelesa hizkuntza kultu idatzi hori denik. Eta gainerako tokiko aldaerak, individualak, ez direnik hizkuntza. Baizik eta hitz egiteko modu baldarrak eta bar eta bar. Hizkuntzalaritzan aditua den inork luke hori ontzat emango. Nazioarteko komunitate zientifikoak onartzean nahi baldin badu. Espezializatuta ez dagoen jendeak bai pentsa dezake hori edo esan dezake hori. Ondorioz, esango genuke ingelesa eta espainola hizkuntza askoz erregionalizatuagoak direla, leku askotan hitz egiten direlako. Europako gutunean oposizioa ez da egiten hizkuntza erregional eta ez erregional artean, baizik eta hizkuntza regional ez ofizial eta ofizialen artean.
Alegia, hemen dikotomia azkenean politikoa da, eta ez geolingustikoa. Zergatik jotzen dugu orduen hizkuntza erregionalaren kontzeptu horretara? Itxura batean objektiboagoa delako, geografikoa delako, eta hor nagusikeria gaiak alde batera edo ostondu egiten direlako, nolabait, ezkutatu egiten direlako. Baina horre guztia zerikusia dauka jendearen jarrerarekin. Jende gehienak uste du euskara hizkuntza regionala dela eta ingelesa ez. Eta horrek zaildu egiten du ikustea euskara askoz erabilgarriagoa dela hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan ingelesa baino, baina hala ere, baliteke jende gehiago hitz egitea ingelesa euskara baino, edota intentsitatea askoz handiagoa izatea ingelesa ikasteko euskara ikasteko baino. Ze pentsatzen da euskara ez dela ingelesa bezain erabilgarria, naiz eta komunitate hauetan hala izan. Ingelesa ez da nagusi autonomia erkidego horietan eta ez da inoiz izango. Eta, bueno, ez du ezertarako balio une honetan, etorkizunean ere ez, bi erkidego horietan. Legei begira. Hizkuntza gutxituen alde egin nahi baldin badugu, zer hartu behar dugu kontuan? Hasteko, arrazoietara joan beharko dugu, zergatietara joan beharko dugu, ikustera zergatik hizkuntza batzuk hedatu egin diren Europan eta beste batzuk zergatik dauden egoera gutxituan. Hori egin ezean ez dugu diagnosi egokia egingo. Europako estatu modernoa sortu zirenean, hizkuntza bat ofizial bihurtu zen horietako bakoitzean. Eta hor elebiduntze prozesua jarri ziren abian. Eta gutxitze prozesu bat erabai, bazterketa prozesu bat erabai beste zenbait hizkuntzaren kasuan, estatu horien baitan. Edozein dela ere hizkuntzei buruz egin nahi dugun legeria, hori hartu beharko du kontuan, elebiduntze behartu hori kontuan izan beharko du. Bestela, ez dugu lortuko gutxiengotze prozesu horiek iraultzea, horiek buelta ematea. Eta hori Europako estatu askotan gertatu den fenomenoa da. Beraz, ez ditugu bakarrik hizkuntza gutxituak babestu behar, baizik eta inposizio politikak ezabatu beharko ditugu, ze egoera horietatik etorri baita. Baina ikusi dugu, Europako gutunaren hitzaurrean argi eta garbi esaten dela hori ezin dela egin. Gainera, 5. artikuluan subirautza ezeztatzea ezinezko egiten du. Esaten du, gutun hortan ezingo dela ezer interpretatu Nazio Batuen erakundeak emandako gutunaren kontra. Eta hor, estatuen lurralde osotasuna babesten da. Europako gutunean errespetua, aitortza, erraztea, sustapena, probisioa, baimena, zuko egitea, bermea, erabilera, horiek guztiak aipatzen dira. Eta argi dago horiek ez dutela auzietan jartzen hegemonia, hizkuntza handien hegemonia. Eta horre guztiak ondorioz ekartzen du ezberdintasun egoerari eustea. Eta horregatikan hizkuntza batzuk nagusitzea besteen aurrean. Beraz, ondorioztatu beharko dugu
Europako gutunak ez ditula zitan jartzen bilinguismo hegemonikoaren, elebitasun hegemonikoaren oinarriak, eta horregatik ez digula lagunduko gaurko egoera iraultzen. Hizkuntza regionalei dagokienez. Orain, aipatuko dut, azalduko dut, nola aplikatu duen Espainiar estatuak gutuna, Europako gutuna. Esan hori da, exigentzia maila handiarekin egindala aplikazio hori. Baina nik orain ikusiko dut edo azalduko dut nola gertatu den hori. 2001ko iraileko boletin batean agertzen da gutunaren berrespena. Eta hor, aipatzen dira aplikatuko diren puntuak, eta printzipio oinarrizko batzuk aipatzen dira horien artean, hizkuntza erregionalaren kontzeptua aplikatzea. Espainiak adierazten du hizkuntza regional edo gutxituak izango direla Eusko Autonomia Erkidegoan, Katalunian, Balearetan, Galizian, Valentzian eta Nafarroan onetsi diren estatutuetan. Hori artikulu horretan esaten dena. Zer esan nahi du horrek? Gallego, portugesa, euskara eta katalana lengua regional edo gutxitu moduan hartzen direla. Eta, horrez da esaten ze hizkuntzengan izango duen eragina Europako gutunak. 1978ko konstituzioaren espirituan hartzen dira neurri hauek, hor gaztelania besterik ez da aipatzen. Hala ere hor ideologia linguistiko bat badago hegemonikoa, eta ondorioz gallego, portugesa, katalana eta euskera ez dira Europar hizkuntz nazional moderno gisa hartzen, espainolaren edo frantsesaren parekoak. Ez, hor erabaki politikoak aipatzen dira, autonomietan hartutakoak, eta horrela segmentatu eta regionalizatu egiten dira hiru hizkuntza horiek, gallego, portugesa, euskera eta katalana. Esatea galegoa hizkuntza erregionala dela, hori garrantzia kentzea da inundik ere. Ze hizkuntza gallego-portugesa asko zabalagoa da hori baino, estatu espainoletik zabaltzen da. Gauza bera katalanarekin. Autonomia batera murriztea da, realitate batera bat kanpo uztea. Gauza bera esango genuke euskerari buruz, hizkuntz komunitate bat dago, euskera hitz egiten duena, eta Espainiar estatutik dagoena. Gallegoa, euskera eta katalana hizkuntza europear modernoak dira eta eskubide berberak izan beharko lituzkete. Zatiketa politikoetatik harago. Baina Espainiaren aplikazioak oso argi uzten du hasieratik. Galegoa, euskera eta katalana Espainiko hizkuntzak dira eta ez hizkuntza europarrak. Beraz, hor ideologia supremazista mantendu egiten da, hor hitz egiten da aitortzaz, errazteaz, probisioaz, promozioaz eta bar. Hizkuntza erregionalak eta gutxituak heziketan nola ikusi behar diren aipatzen du. Eta hor erabiltzen den aditza da aurre ikusi preber. Eta hor, lehengo egoera hegemoniko berean kokatzen gaitu. Eta hemen lagin bat daukazue. Lehen hezkuntzan aurre ikusten dugu, hizkuntza horiek erakustea, eta bar. Kurrikuluaren barruan irakastea aurre ikusten da, baina beti ere termino hori erabiliz.
Gero hor badago Europako aditu batzorde bat, eta horrek ziurtatu behar du Europako gutuna aplikatzen dela. Eta hor, argi eta garbi ikusten da, ez dagoela bete beharrik, ez dela derrigorrezkoa hizkuntza regional eta gutxitu hoietan irakastea. Ez, hori aukera bat dela esaten da, baina gurasoen erabakia izango da hori. Justiziaren arloan, bestelako aditzak txertatu dira, permitir no rechazar, alegia baimendu eta ez ukatu. Esaten da, adibidez, hizkuntza regionala erabiltzeko aukera izango dala, horrek kostu gehiago ez badakar, eta ez baztertzea beste hizkuntza horietan idatzita dauden zenbait dokumentu. Beraz, ikusten duzuen bezala, hemen hizkuntz estatala nagusitu egiten da, inposatu egiten da. Eta horrek ekarri du bazterketa beste hizkuntzekiko. Hau jarrera posibilista da, eta Pike ministroak sinatutako dokumentuan honako hau esaten da. Gutunaren 3. ataleko 3. artikuloa aplikatuko da, nire ikuspegian supremazismo lingüistikoa mantentzen dutena. La Carta Europea no pueda nunca ser un instrumento adecuado para revertir la situación hegemónica de una lengua sobre las demás, que es precisamente el origen. Eta zuzen ere hori da minorizazio prozesuaren jatorria. Kasurik honenean, neurri aringarriak besterik ez dira, eta hegemonia hoien ondorio negatibo batzuk hobetu ditzaken. Ez eta hau oso garrantzitsua izan, haien persistentzia, hegemoniaren persistentziaren ondorioz, zaintza hoiek, neurri hoiek denboran zehar luzatu behar diren ez bada berriro ere narritadura eta hizkuntza menderatuaren marginazio progresiboa. Ez da ahaztu behar, Estatu Espainolaren kartaren berrespena ikusten da gaztelaniaren hegemoniaren mantentzearekin. Derrigorrez ezagutu beharreko hizkuntza bakarra gisa. Konstituzio Espainolak blindatua du gaztelania hizkuntza bakar gisa derrigorrez ezagutu beharrekoa Estatu Espainoleko lurralde osoan. Beraz, gaztelaniak izan behar du bai ala bai derrigorrez jakin beharrekoa autonomia erkidegoetan, eta hori ez da ezartzen hizkuntzak ofizialetan. Gutunaren aplikazioa suposamendu juridiko honetatik egiten du gaztelaniak hegemonia izatea gainerako hizkuntzen aurrean, eta guztiz segurtatuta gelditzen da hegemonia hori. Eta hegemonia horrek sortzen du beste hizkuntzen gutxitzea. Beraz, Espainiako gutunaren berrespenak iten du haren alde. Argia da, gutxienez niretzat, nazio bateko hizkuntzen berdintasuna eta oreka lortzeko beharrezko fundamentuak izan barko lukete derrigortasuna eliminatzea, gaztelaniaren derrigortasuna. Horrek ekarriko luke hizkuntza horren egoera hegemonikoak atzera egitea. Eta hori ez doa Konstituzio Espainolaren aurka bakarrik, baizik eta baita ere kartaren atariaren kontra doa. Argi uzten baitu gutunaren penak ezin duela harreman hegemoniko hori ondatu. Argi dago beraz, Europar Batasuneko hizkuntza politika oinarritu egiten dela batez ere herrialdekide bakoitzaren hizkuntza politikaren iraunazpenean. Eta horietako batzuk loto politika bat egin dute hizkuntza bakarra ezarri izateko hizkuntza ofizial gisa, eta horrela gainerako estatuetako hizkuntzen gutxitzea eta bazterketa ekarri du. Aipatu berri dut Europako gutunak interes hegemonikoen menden dagoenez Europako estatuen arlo linguistikoan ez da tresna egoki bat inondik inora ere. Ez baitu esparru bat eskaintzen
ez badu eskaintzen bazterkeria eta menderatzea saiesteko. Baina, badira beste esparru batzuk mendekotasun horri ihes egiten diotenak. Hoietako esparruetako bada hizkuntz eskubideen adierazpen unibertsala Bartzelonan aldarrikatua 1996ko ekainaren 6. Hau da, Bartzelonan egindako hizkuntz eskubide mundu mailako biltzarraren ondorioa 1996ko ekainaren 6-8 bitartean egintzena. 71 jekaek parte hartu zuten PEN 41 zentro eta mundu osoko hizkuntz eskubideen 40 ditu. UNESCO konartu egin zuen testua Federico Mayor Zaragoza Garai arteko zuzendari orokorraren inguruan. Alderdi nagusi batzuk aztertuko ditut eta konparatu egingo ditut gutunarekin. Adierazpen honen aurretikoak oso argiak dira, hizkuntzen gutxitzearen arrazoiaren diagnostikoari dagokionez, honela dio. Eta paragrafo bat aipatzen du. Kontutan hartuz munduko hizkuntza mehatxatu gehienak subirauak ez diren herrienak direla eta hizkuntza hoien garapena eragozten dutena faktore nagusiak eta ordezkapen lingustikoak hartzen dutenak direla autogobernurik eza eta estatu politikarik eza beren egitura politiko administratiboa eta hizkuntza sartzen dutenean. Beraz, burujabetasun eta hizkuntza ofizialen inposizioa, adierazpen honen arabera, hizkuntza gutxitzearen kausak dira, eta baita ere desplazamendu eta hizkuntzak desagertzeko mehatxua. Desplazamendu eta ordezkapen linguistikoen prozesuak beharrez eragindakoak horrela aipatzen dira berariaz aurretiazko baieztapenetan. Kontutan hartuz inbasioa, kolonizazioa eta okupazioa eta baita beste menderapen politiko, ekonomiko eta sozial kasu batzuk ere, askortan hizkuntza beste hizkuntza baten inposizio zuzena dator, edo bestela hizkuntzen balioaren pertzepzioaren distorsioa. Eta hizkuntza jarrera hierarkizatzaileak sortzen dira. Horrek eragin egiten du hiztunen hizkuntz leialtasunetan. Horregatik subirautza lortu duten herri batzuetak ere ordezkapen linguistiko baten prozesuan murgilduta daude. Eta garai bateko koloniak eta garai bateko botere imperialen hizkuntza babesten duena. Ezaugarritze hau derrigorrezkoa da kontutan hartzea, adierazpenak egin nahi baldin badira munduko hizkuntza gutxituen erkidegoen eskubideen defensaren alde. Bartzelonako adierazpenak bere atarian independente aldarrikatzen du bere burua estatuetatik hizkuntza erkidegoetan oinarritzeko giza eskubideen sujetu gisa. Honela dio paragrafo bateko horregatik, adierazpen hau hizkuntza erkidegotik sortzen da eta ez estatuetatik eta nazioarteko erakundeen indartze markoan sartzen da. Garapen iraunkor eta berdina eragiteko gizadiarentzat eta helburu gisa du hizkuntza aniztasunaren antolakuntza politikoaren esparrua sortzea. Hizkuntza erkidegoaren definizioa honako hau da adierazpen honetan oso interesgarria. Adierazpen honen ustetan hizkuntz erkidegoa da giza elkarte oro, lurralde jakin batean ezarria, aitortua edo ez, eta bere burua herritza duena eta hizkuntza komuna duena komunikazio natural gisa eta kideen arteko kultur kohesio gisa. Lurralde bateko berezko hizkuntzaren denominazioak aipamena egiten dio historikoki gune horretan dagoen komunitatearen hizkuntzari. Gainera, adierazpen honetan aitortu egiten da hizkuntz kidegoek eskubideak dituztela, ez bakarrik norbanakoek. Eta bigarren puntuak dio adierazpen hau hasi egiten da hizkuntza eskubideak aitortzen dituelako individual eta kolektibo gisa. Eta baita ere hizkuntza erkidego historiko baten kasuaren erabateko hizkuntza eskubideen egiten dira aipamena. Ez bakarrik geografi arlo batean dagoena, baizik eta baita ere erkidego bat osatzen duena. 5. artikuluan hizkuntza erkidego guztien berdintasunaren aldeko adierazpena egiten da, naiz eta estatua izan edo ez. Eta saiestu egiten da eskualdeko edo eremurriko hizkuntzaren adierazpena. Adierazpena oinarritu egiten da honetan
Hizkuntza kidego guztiak berdinak dira, independenteak dira. Hizkuntza ofizial eskualdeko edo eremurrikoen konsiderazio juridiko edo politikotik aparte. Eskualdeko edo eremurriko hizkuntzen designazioaren erabilera ez da testu honetan hartzen, ze eremurriko hizkuntzak aitortzak eskubide batzuk erabiltzea lagun dezake. Eta nik uste hori gertatu dela Espainiako estatuan, sarritan hizkuntzak kidego baten eskubideak murrizteko erabiltzen da. Lehen esan dugun bezala, gutuna ezartzea Europako estatuetan ondorioz dakar hizkuntz kidegoen eskubideak murriztea. Naiz eta artikulu honek esan aitortza jakin bat egiten dela, naiz eta beti ere estatuko hizkuntza ofizialaren hegemoniaren barruan. Seigarren artikulua ere oso pertinentea da eskualdeko izena duten hizkuntzen berdintasunen defentsareko. Horrela dio seigarren artikulak. Deklarazio honek salbuetsi egiten du, uste dut oso garrantzitsua dela, adierazpen honek salbuetsi egiten du lurralde batekotza jotzea hizkuntza bat estatuaren hizkuntza ofiziala delako edo tradizioa duelako hizkuntza administratibo gisa. 50. artikuluak errotulazio publikoari buruz honela dio. Valentziako justizia auzitegiak epai batean esan duena. Horrela dio Bartzelonako adierazpenean. Hizkuntza kidego guztiak dute eskubidea publizitatean bere hizkuntza izateko, rotulazioan eta baita ere herrialdearen irudi osoan eta kanpoko seinaleztapenean. Esan dudan guztiaren ondorioz argi dago nire ikuspegitik hizkuntz eskubideen adierazpena Bartzelonan emana 1996an, tresna askoz ere egokiagoa litzateke gutuna baino, Europako estatuetan hizkuntza ez ofizialen gloto politika benetan eragingarri bat egiteko. Dizuet. Les agradezco su atención. Mila esker, Juan Carlos, zure hitzaldiarengatik. Orain 10 minutu ditugu, zuen galderentzat. Nik egingo dizut lehendabiziko galdera, Juan Carlos. Europako hizkuntza komunitateen eskubideak bermatzeko zein litzateke zure ustez antolaketa politikorik egokiena? La que hay en este momento, no. Está claro. Hori garbi dago. Une honetan dagoena Evidentemente, la Unión... Bueno, Europar Batasuna nire ustez sortu da estatuen eskubideak babesteko. Une honetan eratzen dutenak, noski. Eta beharrezko mekanismo guztiak erabiliz hegemoniak mantentzeko estatu horien barruan. Gaur egun dauden estatuekin, gehienak edo eteko gehienak sortu dira ekintza violentuen ondorioz, gogora ditzagun bi mundu gerrak. Beraz, ikusi beharko litzateke, begietxi beharko litzateke beste antolamendu politiko bat. Desberdina eta kontutan hartuko lukeena, aspaldidanik deitu izan zena herrien Europa hori. Baina ez du termino hori erabili naiz, jakin berri dut Voxek ere nazioen Europa hitz egiten duela, baina nik uste du nazioak esaten duenean, estatuak esan nahi duela Vox, Espainiar nazioa, Alemaniako nazioa, eta bar. Baina erakunde obsoleto hoietan oinarritzen ez den Europa bat, zarkituta da baita daude, oinarritu egiten baita ekintza indarkeriazko ekintzetan, ikaragarriak. Beraz, antolakuntzak errespetatu egin beharko luke Europako nazioak herrien Europa defenditu beharko lukete. Nik uste dut hori ez dela ondo datorkiguna. Europar Batasunak balio du besteak beste guk zorraren interesak ordaintzeko. Hori baita eginkizun nagusietako bat, eta beste alde batetik
herrialde nagusien hegemonia mantentzeko. Hori da bi eginkizun nagusiak gaur egun Europar Batasunean. Bai, bai, Patxik. Eskerrik asko y muchas gracias por su... Eskerrik asko zure hitzaldi hain onagatik eta hain zorrotzagatik. Azken gomendioa egin duzunean, 1996ko Bartzelanoko adierazpena aipatu duzunean, eta esan duzunean hori izan beharko lukela erreferentzia puntua berdintasun aldarrikapenetan, pertsonen eta hizkuntzakidegoen eskubideen babesteko orduan, ni ideologikoki ados nago. Eta ez nago ados referentzia hartzean gutuna, baina praktika badago zailtasun bat horretarako, eguneroko borrokan, eskubide honen defentsan, da gutunaren rango juridikoak balio juridiko badu. Hau da nolabait parekatu egiten da legeekin, estatuek bere gainatutako legeekin eta adierazpena ez. Eta hori zailtasun bada eguneroko praktikan horrela gertatzen zaigu borroka zehatzean. Hau da, abokatu batek nahiko luke adierazpena lega izatea, baina ez da horrela. Eta horregatik legeaz balia batu behar du, eta azkenean tresna txiki bat besterik ez da. Bai, egia da, baina gogoeta oraindik ere larriagoa da nire iritziz. Ze badago giza eskubideen adierazpen unibertsala ere bai hor. Eta lege batzuek sistematikoki ez dituzte giza eskubide horiek betetzen, eta hor barruan daude hizkuntza eskubideak. Beraz, arazoa da ez dela errespetatzen. Ez giza eskubideen adierazpena, adibidez konstituzioaren artikulak blindatu egiten du zorraren ordainketa pertsonen giza eskubideen gainetik, eta hori giza eskubideen aurka doa, ilegala da. Beraz, Espainiako konstituzioa guztiz ilegala da, antidemokratikoa da, eta ahalegindu egin behar dugu, erabiliz borroka egiten, baina konstituzio hori eliminatzea da bidea. Eta errefundazio berri bat, prozesu eragile berri bat edo izango litzateke bidea. Beste xedapen baten bitartez egin beharrekoa, baina erreformismo hau beharrezkoa da, ze bien bitarten ezin baita besterik egin, baina horrek ez gaitu eramango hizkuntz desberdintasunak saihestera. Beraz, jende askok esaten du, ez nazionalistak ez dira inoiz isiltzen, beti nahi dute gehiago, beti eskatzen dute gehiago. Hori da nik orain esan nahi nuena. Hau da, hizkuntza menderatu emarginazioa bultzatzen duen arrazoiak mantentzen denez, borroka ere mantendu egiten da, noski. Badago beste galderarik? Beste galdera batentzako beta badaukagu. Sí, me ha parecido... Iruditu zait, gainera errepikatu egin duzu, bueno, ja zuka ingo dugu. Aipamen dialektiko bat egin duzu supremazista hitzaren inguruan, desente erabiltzen dena komunikabideetan, garrantzitsua iruditu zait eta azpimarragarria. Ze nolabait supremazismo linguistikoa bultzatzen duten hoiek besteen gainean, egia esan hori egunero ikusten dugun zerbait da. Eta gainera hori azpimarratu egin behar da, ze konstituzioaren 3. artikuluan ezartzen da derrigortasun bat posible ez dena. Eta
beste erregulazioetan jarri ezin daitekena, basate baterako maila estatutuarioan, Nafarroan hobekuntza legean estatutu bada, edo Eskola Autonomia Erkidegoko estatutuan, hor ezin da derrigor hitza jarri zergatik horrela interpretatu dutelako. Ez du ere konstituzioak berari ez debekatzen, baina horrela interpretatua izan da. Galdera gehiago? Nik egingo dizut galderatxo bat. Badago, galdera. Antes de comentar nada... Komentatu baino lehen, esan berri denaren inguruan egia esan, Kataluniako estatutu frustratuak bazuen artikulu paralelo bat, konstituzioarekiko paraleloa. Eta benetan deitoragarria da, konstituzioakoa deitoragarri baren bada Kataluniakoa ere bai. Eta deklaratu daiteke inkonstituzional aipatu zen preferente hitza, lehentasun hitza, hori aldarrikatu zen. Azken batean, hori da zure diskurtsoaren oinarria. Hau da, eztabaidatu ezin daitekena. Beraz, erabilera erabilera derrigorrezkoa, preferente hori ez. Preferentea da asumitza mendekotasuna. Ez, erabilera derrigorrezkoa edo ofiziala katalan hizkuntzan eta preferente edo ez. Gero gainera, ikus dezagun, Kataluniako estatutuen agertzen da hizkuntza gaztelania, hizkuntza ofiziala dela. Katalunia Espainiako parte balin bada eta Espainiako lurralderen barruan dago, nahikoa da konstituzioa esateak ofiziala izan dadin. Ez dago zertan errepikatu Kataluniako estatutuan. Hor jartzen jarri bertzuen, Kataluniako hizkuntza ofiziala katalana da, ez gaztelania, zergatik. Katalunia estatuaren parte baldin bada eta estatu osoan hizkuntza ofiziala gaztelania baldin bada, ez dago zertan jarri Kataluniako estatutuan, badakit jartzen dutela onartu dezaten, baina ez da horrela ere ez zuten onartu. Beraz, gaztelania bitan da ofiziala. Katalunia da lako parte, ez dakit katalanek esan behar dute, hizkuntza ofiziala katalana da. Eta Katalunia estatu espainolean barruan dagoenez gero, estatu espainolak esan dezake gaztelania ere bada, ze estatu espainoleko parte da. Baina ez dezatela esan katalanek, alferrik izan zaie azken batean. Katalana da Kataluniako hizkuntza, ez dakit ba. Nola nahi ere, artikulotan ezartzen dira bi zilegitasun zubi eta horrek bere interesa du. Honek ez du arazoa konpontzen, esaten duzun problema, baina gaztelania da estatuaren hizkuntza eta komunitatearena da katalana, baina hori estatuak esan behar du, baina ez zuek. Bi zilegitasun iturri daude hor. Nik bakarrik esan nahi nuen, oso altu jarri duzula eskakizuna, zen nahizu esatea, baina errealitatea horrela da, estatikoagoa da, estatuetako errealitatea bestelakoa da. Zentzu honetan, adierazpena esate baterako, hasten da puntu honetatik, hau da, kontutan hartzen da hizkuntzak lurralde jakin batekoak direla, baina ez da hori bakarrik. Hor lurraldea baino zerbait gehiago dago. Hor lurraldea baino gehiago dago, errepikatu dezaket esan dutena. Bai. Ze hor badagoelako gune sozial, kultural bat, hizkuntza kokatzen den lurralde bat. Baina gaur egungo hizkuntza errealitatea asko ari da aldatzen. Horrek ez du eserren kontra egiten, gertatzen dena da, kontutan hartu beharrekoa dela. Eta gainera kontutan hartu behar da, mota honetako tresnak, batez ere tresna legalak baldin badira eta adierazpenak baldin badaude tartean, hemen egin daitekena da,
hemen planteatu den eguneroko borrokan da, zirrikitu hoietatik esartzen saiatu. Nik ez dut esan ustiatu edo esplotatu ez behar ez denik, baina nik uste dut egoera egiazkoa dela. Eta neurri aringarriak hartu behar direla, baina Europar Batasuna unionista da, eta hori da UNESCO-ren antzera. UNESCO da sistemaren kontzientzia kritikoak, baina sistemak sortua. Eta azken batean, estatuetan oinarritutako antolakuntza da, eta horrela izanik, horrek eragotzi egiten dut, UNESCO hitz egiten du hizkuntza aniztasunaz, kultura aniztasunaz, baina hitz egin daiteke modu esplizituan baita ere hizkuntza aniztasunaz serio. Ze hizkuntzak zuk esan duzu. Zalantzan jartzen dute estatuen moak, beraz. Nazioarteko erakunde horiek ez dute zer lortuko, ez bada antolakuntza mota aldatzen. Se ha universalizado, ¿no? Pero bien, yo... Baina nik besterik gabe esan nahi nuen, eremurriko hizkuntzen kasuetan, edo goera minoritarioetan, horrek helburu berberak izan dezakete, ze beti ere kontutan hartu behar da zein den abia puntua, baita Espainian ere, baita ere abia puntua, eta ze helburu lortu nahi dituen jendeak. Baina minorizazioa, diskurtso honen oinarrian dago, hizkuntz kidegoak ezin badute bere burua zerabaki, orduan gauza gutxi egingo dugu. Gutxik arrazoi osoa duzu. Este discurso es como... Zureak bezalako diskurtsoetan ezin dena egin, da alde batera utzi. Ze norbaitek esan behar duzuk esan duzuna. Baina aldi berean, jendeak, Ondorengo hizlariak ere jarraituko du, gai honen inguruan. Eskerrik asko, Juan Carlos. Mila esker. Bueno, bai, zuten zait, bai.
Hemen dugu gure artean bigarren hizlaria, Sisto Molina. Sisto Molinak zuzenbidea ikasi zuen, nazioarteko zenbait unibertsitateetan, eta gradu ondoko ikasketak ditu nazioarteko politikagintzan. London School of Economics ikastetxean eta kontularitzan, esinen. Abokatu eta finantza aholkulari gisa lan egin du nazioarteko hainbat enpresatan, eta irakasle gisa Espainiako eta nazioarteko unibertsitateetan. Nazio Batuetan eta Europako Erkidegoan egindako izendapenen ostean, Europako Kontseilura lekualdatu zen 1985. Ordudanik, hainbat arlotan lan egin du besteak beste giza eskubideen Europako Auzitegiaren ebazpenak betearazteko sailean. Europako Gutun Sozialean, Europako Gizarte Segurantzaren Koordinaziorako Batzordeko idazkari ejekutibo gisa, edo hijito gaietarako idazkari nagusiaren ordezkari bereziaren laguntza taldeko buru gisa. Eta 2016 geroztik, eskualde edo eremu urriko hizkuntzen Europako gutunaren idazkaritzako burua da. Nahi duzunean, Sisto, zurea deitza. Muchísimas gracias. Mila esker. Azteko eskerrak eman egin dizkioke Euskaltzaindiari gonbidapenagatik. Espainiatik natorrelarik plazera da hemen hitz egitea eta azaltzea ze nolako ekimen ari diren aurrera ematen Europan. Zorionez edo zoritxarrez, ezingo dut txosten nazionalari buruz hitz egin, ezingo dut hori egin, ze Espainiara egin zen bisita abenduan izan zen, hemen Nafarroan, baina baita Katalunian, Valentzian, Oviedon eta Madrilen ere. Txosten hori prestatzen ari da orain aditu taldea, eta ziurrenik martxoko batzar nagusian aurkeztuko da, Ministro Kontseilura eramateko bizpahiru hilabete geroago. Beraz, prozesuak konfidentzializaten jarraitzen du, eta hor jasotako informazioaren berri ezingo dizuet eman, eta horri buruzko galderei ere ezingo diete erantzun. Alegia adituek egiten ari diren lan horri buruz eta erabakiei buruz. Zikloak oso laburrak dira, 3 urteko zikloak ezarri dira, eta noski 3 urtean zenbait kasutan ez dira aurrerapen handiak egiten, ez dira pauso handiak ematen, eta behar bada azken kontrolean egindako gomendioak aldatzen joango dira baita ere. Baina ikusiko dugu aldaketak etorriko direla, eta nire hitzaldiaren amaieran aipatuko ditut. Izan ere, Europa aldatu egin baita, eta beraz tresna honek aukerak eman nahi badizkie estatuei, erabakiek biziak izan beharko dute. Eta konbentzio bakoitzaren, itun bakoitzaren artikuluak aldatu behar izan gabe ere, eguneratzeko beharra egongo da, gaurko egoerara egokitzeko. Nire hitzaldiaren helburua da, hasteko zuei zertzelada batzuk eskaintzea, Europako Kontseilua zer den azaltzea. Harrituko zinatekete, ikusiko bazenute zenbat jendek nahasten dituen Europako Kontseilua eta Europar Batasuna. Beraz, hasiera batean horrelako azalpenak eskainiko dizkizuet.
eta azalduko dut baita ere ze gaitasun daukagun Europako Kontseiluan zenbat gairi aurre egiteko. Ondoren, azaldu nahi dut zergatik sortu behar izen diren tresna batzuk, hoien artean hizkuntza txiki eta gutxituen babeserako gutuna. Beste batzuen ondoren hitz egiteak abantaila bat ematen dit. Alegia, azaltzeko aukera izango dut, nola sortu dugun tresna ez da perfektua izango, baina Europak pausoak urratsa egingo bat zituen, 27ko Europak pausoak egingo bat zituen, horrelako tresna behar genituen. Estatuek berretsi behar zituzten zenbait erabaki. 25 berreste besterik ez dauzkagu une honetan, eta aldetu dezakegu zergatik, ez da? Perfektua ez bada ere, eta zenbait osagai eztabaidagarriak baldin badira ere, zenbait estatuk ez du berretsi, naiz eta gutxiengoetan oinarritu. Hori bigarren atalen, eta hirugarrenean gutunean bertan sartuko naiz, eta adieraziko dut norantz abiatu garen. Ministru Kontseiluak berriki erabaki du monetarizazio jarraipen sistema hori aldatzea, joan den abenduan egin zuen hori. Hemen kontzeptu ezberdinak aipatu nahi ditut. Nahi baduzue, bitartean, hizketan nahi zen bitartean galderak egin, edo nahiago baduzue bukaeran arte itxaron, berdin zait. Hemen daukazue, zein den gure erakundaren banaketa ingelesez ekarri ditut, hau da guk erabiltzen dugun hizkuntza ingelesez eta frantsesez. Lehen aldea kontuan izan beharrekoa honako hau litzateke. Gure erakundeak 47 kide ditu. Noski ados egongo zarete, 47 kide daudenean, egoera politikoa eta ekonomikoa kontuan hartu behar izaten da, eta hor alde nabarmenak egoten dira. Ez dut inor bazterrean utzi nahi, baina noski erregimen politiko ezberdinak dauzkate estatu horiek arazoak ikusteko, arazo nagusiak ikusteko modu ezberdinak dauzkate estatu ezberdin horiek. Europaren batasunaren aldean, edo batasunarekin alderatuta ados jartzeko edo zein tresnaren inguruan oso konplexua da. Adibidez, Europako gizarte gutunari buruz hitz egiten baldin badugu, egoera ezberdinak zeintzu diren, kontuan hartu beharko dugu, herri bakoitzean, estatu bakoitzean. Egoera geopolitikoa kontuan izan beharko dugu, 47 estatu horietan, eta orduan maila pixka bat jetxi egin beharko dugu, zenbait herrialdek konpromisoak onartu ahal izateko. Ze gustatu ala gustatu ez, Espainiako egoera ez da behar bada Moldaviakoa edo Georgiakoaren parekoa, baina Europako Kontseiluko kide dira hoiek ere, eta beraz, gaitasun bat eskatzen digu ikusteko noraino joan gaitezken onartze prozesu horretan. Estandar oso oinarrizkoak egon daitezke zenbait kasutan kontsentsu batera iristeko, eta hori ez da horrela Europar Batasunean. Baina, hizkuntza txiki eta gutxitu ez hitz egiten dugunean, erregioko hizkuntza hitz egiten dugunean, Europar Batasunan ez dute eskumenik izan. Gutxiengoei buruz hitz egiten dugunean, hor Europar Batasunak ez dauka eskumenik. Joan den azaroan ebazpen bat onetsi zen Europar Parlamentuan, hain zuzen ere gutxiengoei buruz hitz egiteko aukera hori txerta daitezen.
tratatua zenbait alderditan aldatu egin beharko litzateke, hori egiteko, baina hortan ere ez dira gai izan, kide gutxiago daukaten beste erakunde horretan adostasunetara iristen. Eta benetan aholkatuko nizueke dokumentu hori irakurtzea, Europako Parlamentuak onetsi duen dokumentu hori. Berriz diot, zenbait herrialdek gutun soziala berresteko modurik ez dute izan, naiz eta oso oinarrizko gaiak ukitu bertan. Bigarren puntu interesgarri bat, ulertu behar dugu zein den Europako Kontseiluaren zeregin nagusia, oso mugatua da. Gai nagusiak hauexek dira giza eskubideak, eskubideen Europako Auzitegiaren bidez, bigarrenik demokrazia pluralista bat defendatzen dugu, estatu autoritariorik ez dugu onartzen, eta noski legea bete beharreko ekideak behar dute izan estatuek. Bestela hori ospatu ezinan estatu horiek ezin dute Europako Kontseiluko kide izan. Eta, galdetuko diazua behar bada eriotza zigorra onartzen den estatuak badauden, ez da gero aplikatu ez, nola beraz onartu alde horiek ezberdintasun horiek Europako Kontseiluan onartuak izateko. Noski jarraipen zorrotza egiten zaie horrelako gaiei, ze hiru printzipio hauek errespetatzen ez badira, ez dauka zentzurik Europako Kontseilua hor egoteak. Eta hirugarren kontua litzateke Europan egonkortasuna izatea, egonkortasun demokratikoa lortzea. Kideen arteko lotura estuagoa egon dadin. Eta hor, historikoki daukagun egoera kontuan hartzen da. Lehen aipatu dudan bezala, eta labur-labur, azaldu nahi dut terminoen aldean dauden ezberdintasuna. Nik Europako Kontseilua zeitz egiten dut, baina European Council ere erabiltzen da, eta ez da erakunde bera. Bigarren kasu hortan European Council hori da Europar Batasuneko barruan dagoen erakunde bat, ez da nazioarteko Europako Kontseiluaren parekoa. Hor, zenbait aipamen egiten direnean, kontuan izan behar dugu alde hori Europako Kontseilua ari gara, edo Europar Batasuneko beste organo horri buruz. Bi parlamentu, bi legebiltzar daude, bat Europakoa, Bruselakoa, eta bestea Europako Kontseiluarena, Estrasburgokoa, eta batzar nagusiak, osoko bilkurak, Bruselakoenek Estrasburgon egiten dituzte bilerak. Europako Kontseiluaren barruan dagoen eraikin batean. Eta Europar Batasuneko parlamentari asko parlamentuko batzarko kide izaten dira. Beraz, pertsona berak bi txapel ezberdin erabili behar izaten ditu, ez? Zenbaitetan Europar Batasuneko parlamentari gisa hitz egingo du, eta beste kasuan parlamentuko batzarreko kide gisa. Beraz, hor, interpretazioak ez dira beti xamurrak izaten, ze kontestutan, ze testugurutan ari garen erabakitzeko. Eta gero auzitegi ezberdinak daude, giza eskubideak babesten dituztenak, azkena Luxemburgokoa ezberdina da, pixkat ezberdinagoa da, baina esan bezala auzitegi ezberdinak daude Europan nazioartekoak direnak eta giza eskubideak babesten dituztenak. Beste osagai bat, ondo ulertu dezazuen zergatik Europako Kontseiluak modu jakin batean funtzionatzen duen, adibide bat besterik ez da, ikusi behar da
Europako Kontseilua gobernu arteko erakunde bat dela, gobernuek sortutako erakundea da eta gobernuentzat sortutakoa. Eta orduan posizio ezberdinak ordezkatzen ditu. Gobernuek sortu zuten erakundea, horiek dira sustatzen dutenak, eta gobernu horiek dira neurriak hartzen dituztenak. Eta edozein gobernuk, munduko edozein gobernuri etzaio gustatzen zerbait ordaintzea eta gero krikatua izatea. Hemen erantzukizun kolektibo bat dago, eta galdetuko zuek 47 kidetako ordezkariak bazinate, eta hemen Espainiak ordezkaria bagenu eta adierazpen bat egin beharko balu, edo orkezpen bat egin behar balu, ez betearazpen larri bat gertatzen ez baldin bada, eta gero beste ordezkari bat baldin badator, logikoa da, batak bestea ez kritikatzea. Ze, esaten du, nik ez dute espainolen ordezkaria gehiago kritikatuko, ze gero nik kritikatuko naute, nik ez egin beharko dute, eta horrek esan nahi du estatuek bata bestea babesten dutela. Eta alderdi sozialek ez daukate alde batean ia zereginik eta beste aldekoek berez, adibidez nazio batuen kasua, horre banaketa tripartitoa dago, estatuak, sindikatuak eta enpresaburuen ordezkariek ordezkaritza berbera daukate. Hori kontseiluan ez da horrela. Orduan beste modu batean ulertzen dira, jasotzen diren datuak eta informazioak talde sozialetatik datozenak. Erakunde hau ez baliz horrela sortu, ziurrenik eluke aurrera jarraituko, litzateke existituko. Hori da giza eskubideen auzitegiaren kasua ere. Segi dezagun aurrera modu kronologiko batean ulertzeko berriz ere nola sortu zen hizkuntzei buruzko gutun bat. Ez oso modu zehatzean eta berezian egin zen hori. 50. hamarkadan babesten ziren giza eskubideak eta oinarrizko askatasunak. Eta galdetuko diazue, zergatik egin zen hori, mundu gerraren ondoren, ulertzen zen, giza eskubideak eta politikoak babestea garrantzitsua zela eta egingarria zela baita ere ekonomikoki. Aldaketak, ekonomia, horiek izan ziren kontuan hartu ziren auziak edo gaiak, horrelako tresna bat sortzeko orduan. Gero, bestelako eskubideak babesteko puntu batera iritsi ginen, gizarte eskubideak hain zuzen ere, baina horretarako 30-40 urte behar izan ziren. Gizarte eskubideak eta eskubide ekonomikoak babesten hasi ziren, beraz, horretatik aurrera. Eta gutxiengoetan pentsatzen hasteko, 80. hamarkadarako bukaerara itxoin behar izan zen. Europa beraz etzegoen prest sortu zenean, 50. hamarkadan, azken hoiek kontuan hartzeko eta hoien inguruko babes neurriak betetzeko. Beraz, ikusten duzuenez, hemen erakundea sortzen dela, arazo historiko batela medio, auzi politikoen arabera, eta gero alderdi
alderdi ekonomikoa ere hor dago eta hortik abiatuta iraundu 70 urtean. Eta nola sortu zen mekanismo hau? Auzitegia da gehien bat ezagutzen dena Europako Kontseiluan. Europako Kontseiluan sistema bat ezarri da, era bat ezberdina beste tresnen aldean, ez? Lehen ikusi dugun horien aldean. Hasteko auzitegi bat sortzen da. Ez dago beste auzitegirik kontrola egiten duena, ez gai sozialetan, ez torturan, hizkuntzetan, ez dago besterik. Baina hor auzitegi bat sortzen da. Bigarrenik, estatu arteko kasuei erantzuteko sortzen da, eta gero hortik auzi individualak ere onartu ziren. Baina imaginatu horrek zer esan nahi dun. Kontuan izan da, une honetan 30.000 kasu baino gehiago ikusten dituela auzitegiak urtero. Beraz, era batera sortu zen eta beste era batera joan da garatzen. Hala ere, ados gaude esaterakoan, norbanakoak bere kasua eraman dezakela Europako auzitegi batera. Eta ados daude baitare, esaterakoan zuek norbanakoek irabazten baldin baduzue, konpentsazio ekonomiko bat egongo dela. Eta beste aukera bat ere ematen da, hor estatu batek ez badu behar bezala jokatzen, horrek ordain bat eskaini beharko du. Zigor bat jasoko du. Gero sortutako sistemei buruz hitz egiten baldin badugu, hor ez dago auzitegi bat, ez dago prest auzitegi bat eukitzeko eta zuetako bakoitzak demanda bat eramateko edozein gairen aurrean, ez genuke gaitasunik izango horri erantzuteko. Eta eskaera batekin ez dira abian jartzen prozedura horiek. Zein da sistema kasu honetan? Estatuak bidali behar du txostena, ez pertsona horrek norbanako horrek. Eta esango diazue, baina estatuak bialtzen baldin badu txostena, nahi duena bialiko du eta oso zaila da kontrolatzea. Eta gainera, egidazkaritzan oso zaila da, hizkuntza guztietan hitz egitea, eta eranskinak estatu horretako hizkuntzan egongo da, gainerakoa bai, ingelesez eta frantsesez egongo da, baina eranskinak ez, Beraz, hor oso mugatzen da gaitasuna estatu horren herrialde horren egoera ulertzeko. Bestalde, zigorrak ere oso zaila dira aplikatzen. Horregatikan ez dira hainbeste ebazpenak gomendioak baizik. Ikusten duzu hemen ze aldea dagoen, beraz mekanismoak sortzerakoan eskubideak babesteko. Gaian sakonago sartze aldera ikustazue mekanismoetako bat nola egituratu den COMEX edo aditu batzordea giza eskubideen gutunari dagokien edo hizkuntza txiki eta gutxituen gutuna. Azteko estatua abiatuko da, zuek ezin duzu parte hartu beraz. Gero, behaketak etorriko dira, eta hoien oharrak edo iradokizunak, hori oso mugatuta dago, nahiz eta zabaltzen di joan. Gero, txosten hori zuzenean, bisita baten ondoren, komite batera, kontseilu batera pasatzen da, edo batzorde batera, COMEX kasu honetan, eta hor salbuespen bat badago Europako karta soziala, gutun soziala.
Men, ikusi duzuen bezala, estatua da abia puntua, gero aditu talde batek emate ditu gomendio batzuk, gero gobernu arteko batzorde batera eramaten dira gomendio hoiek, eta gomendio horiek iragazten dira, eta gero hortik ministro kontseilura pasatzen dira. Beraz, hori da prozedura. Hori Comexen ez da horrela gertatzen, gaur azalduko dizudan horretan, baina bada mekanismo bat zeinetan estatuak abiarazten dutena dena, eta beti herrialde horietara, estatu horietara egiten diren bisiten ondoren jarraitzen du aurrera prozesu horrek. Eta azkenean kontseiluaren txosten hori ezin daukitu. Ze adituek balorazio bat egin dute. Eta 3. atalean ebazpen batzuk edo beto esan da gomendioak, eman dituzten gomendioak estatu horretan, herrialde horretan. Berriz ere ikusten dugu 3. atal horretan estatuek azken bozketaren aurretik gomendio horiek aldatzeko aukera daukate ministro kontseilua pasatu aurretik. Testu ezin dute aldatu, baina bai gomendio horiek, alegia aditu talde independenteak emandako gomendio horiek. Ez da askotan gertatu izan, baina azkenean, beraien esku, dago, azken batean, egoera oso delikatua baldin bada, gomendio horiek aplikatzen baldin badira, edo uste baldin badugu planteamendua ez dela egokia gomendio horietan, guk aldatu ditzakegu. Horrek arazoak sortzen ditu, ze zuek ez dakizue adituek ze gomendio eman dituzte. Azkenian, publikoak eskuratzen dituenak dira ministro kontseiluak emandakoak, baina hori ez da horrela zehazki gertatzen. Publikoari hori iristen zaio, baina zuek pentsatu dezakezu, baina nola aditu talde batek gomendio horiek eman ditu, ezta? Edozein kasutan hori aldatzen ari da, eta modu baikorrean esango nukeenik, modu egokian. Eta azkenean, ministro kontseilua daukagu hori da organo ejekutiboa, eta horrena da azken erabakia, eta horrek esango du nola aplikatu behar diren tresna ezberdinak. Gutunean sartuko gara. Zergatik sortzen da, zergatik sortu zen gutuna? Tentsio egoera batean, Jugoslavian. Lekuko eta estatuko agintarien kongresu batean, biltzar batean sortzen da gai hau. Jugoslavian egitura aldatzen da, ja ez zeuden lehengo herrialde berean, orain beste leku batean zeuden, eta gutxiengo bihurtu ziren. Eta orduan atzerritar moduan hartzen zituzten, aurreko egoerarekin alderatuta. Testuinguru horretan, eta egoera konplexu horretan, erabaki zen mekanismo tresna berri hau sortzea. Pertsona horiek beste aldera. Beraien kultura eta hizkuntza errespetatzeko helburuarekin. Baina dana ezin izan zen une honetan onartu, eta hor bazegoen ebazpen bat, eta, gure gutun honetan migratzaileak ez ziren kontuan hartzen. Orduan hor kanpo geratzen ziren leku batetik bestera mugitzen ari den jende hori, beraz estatuek ez dituzte kontuan izango hiek.
Gainera, hemen kontuan hartzen diren hizkuntzek izan behar dute historia bat. Gutxienez 100 urte dauzkaten hizkuntzak izan daitezke, hori dio legeak, baina behintzat osagai historiko bat izan behar dute hizkuntza horiek. Beste kontu bat, oso garrantzitsua. Benetan, nahi baldin badugu tresna hau berrestea, horrelako bakoitzari egokitutako instrumentu bat izan beharko du. Alegia, estatuei ez diegu eskatuko artikulu guztia betetzeko, ez? Beraiek aukeratzeko aukera izango dute. Gutxiengo batzuk egon beharko dute, noski, ze bestela edozein estatuk esango luke begiranik artikulu hau sinatuko dut, eta punto, ni hor sartuko naiz. Ez, muga batzuk badaude, baina estatu bakoitzari esaten zaio, ematen zaio aukera esateko, banik hau errespetatuko dut, hau berretziko dut, bestea ez, eta noski badakit hau onartzen baldin badut kritikatu izango naizela, beraz naiz hortik abiatuta, baina menu bat ematen zaie, beraz, eta aukeratu egin dezakete. Saiatzen ari gara, alden neurrian, estatuek instrumentua onartu dezaten. Gero, gutuna 2 ataletan zatitzen da, 2. kapitulua, 7. artikulua, eta gero beste batzuk daude. Eta estatuari beste aukera bat ere ematen zaio, zuek daukazue kontrola hori esaten zaie. 2. kapitula adibidez, estatuko hizkuntza guztiak aipatzen dira, eta horiek guztiak babestu behar dituzue. Regiokoak, eskualdekoak eta gutxituak. Baina gutxiengo batzuen arabera 7. artikuluan aipatzen diranak. Hori ezinbestekoa da, horra aipatutakoa. Gero, urrengo artikuluetan, 8tik aurrera, gai batzuk aipatzen dira, justizia, hezkuntza, hedabideak, eta horietan, 3. kapituluan, zuena da erabakia, ze hizkuntzetara aplikatu erabaki dezakezue, eta estatuak esan lezake, ez da euskararen kasuan, ofiziala baita, baina beste herrialde batzutan esan dezakete Ukraniera, Alemanian adibidez, hizkuntza horietan, edabideetan ez gara sartuko, ez dugu berretxiko, eta bar. Eta hor, aldeak markatzen dira hizkuntzen artean eta exigentzia mailari dagokionez eskaeren arabera. Beraz, tresna hori irisgarria da, eta estatuari aukera asko ematen dizkio. Lo que es puesto, con la facilidad que se le da al Estado. Estatuaren ematen zaion erraztasunarekin, nolatan daude bakarriko 25 herrialde berretsi dutenak. Bada elementu bat, paraleloan sortzen dena gutxiengoak babesteko. Eta hitzarmen hau indarrean sartu zen gutunaren aldi berean. Eta sortu zen hizkuntzak babesteko. Baina hor sotiltasun bat dago, Europako Kontseiluaren aldetik babestu egiten dira hizkuntzak norbanakoaren ikuspegitik. Hau da, zu babesten zaitugu, zuk aukera duzu hizkuntza horretan izateko. Eta errazagoa da gutunean, baino ze gutunean ez da norbanakoa babesten, baizik eta hizkuntza. Hizkuntza berez, hizkuntza babestuta dago, eta ez norbanakoa. Horrek adierazten duze sailtasun daude, batzuetan 25 kide daude, beste batzuetan 29. Beraz, hori dena pakete berberean jartzen badugu, ikusten dugu zailtasunak daudela, tresna hori sortzeko eta Europa benetan babestu ahal izateko eta kritikarik egin gabe, nahi gabe, Espainialen aipatu da. Behar bada ez tresna honetan, eta beste batzuetan ere maila altura joanan izan zuen beste herrialde batzuken konparatuz, beste herrialde batzuk gutxiengoak berretsi dituzte, beste batzuek nire ikuspegi pertsonaletik gehiegi berretsi zuten, esate baterako Polonia berrespen ia osoa egin zuen eta horrek esan nahi du hizkuntza guztietarako
3. kapituluan ere jarri dituzte, exigentzia nagusia, adituen batzordeak kritikatu besterik ezin du egin. Beraz, hori ere ez da ona. Hau da, berresteko orduan, jakin behar da zer berretxi. Zenbat berretxi, baina nola da posible, gaur egun, 2019an, esatea, Europan badaudela herrialde asko ezin izan dutenak urratsa eman kontutan hartuz tresnaren malgutasuna berretsi ahal izateko. Frantzia izan zitekeen, Belgika, Portugal. Portugalen hizkuntza bakarra dago, printzipioz zer esanik eman dezakena. Beraz galdetu behar dugu zergatik egoera hau. Eta benetan nahi baldin badugu ariketa kolektibo bat egin Europan, ze egoeran, gutxiengoak ze egoeratan dauden ikusteko, logiko nahi izango litzateke estatukide gehiagok parte hartzea. Guk bakarrik, 25 herrialdekide hauek bakarrik aztertu ditzakegu. Harrigarria bada ere, ministro batzordearen barruan, kontseiluaren barruan, gainerako Europako kontseiluko kideek badute galdetzeko eskubidea eta botoa emateko eskubidea. Beraz, Espainiako egoera aztertzen denean, berretsi ezin duten herrialdeek aukera dute parte hartzeko eztabaidetan, galderak egiteko Espainiako estatuari eta gainera ebazpenen gainean botoa emateko. Beraz, ez du zentzu handirik, hau da. Beraiek ez baldin badute berretsi, ez badituzte exigentziak bete, nola kritikatu ditzakete besteak ausartak izan direnak eta esan dutenak. Ahalegindu gaitezen eskubide hauek babesten. Beraz ikusten dugu, esan dudanaren arabera, nola eraikitzen den sistema, eta orain sar gaitezen harin denbora aurrera doanez, sar gaitezen orain funtzionamenduan, ze hori ari gara planteatzen gaur egun, eta zergatik egin den erreforma bat. Funtzionamendua hitz egiteko orduan, adibide gisa jar dezakegu Espainiako egoera. 3 urtetik behin, estatu jakinari eskatzen zaio txosten bat aurkezteko. Ez nahi zezer asmatzen ari, zuetako askok ezagutzen nauzue. Ia estatuen erdiek ez dute betetzen aurkezpen data. Hori da lehen arazoa. Hau da, mekanismo hau exigentegia da, behar bada, eta eragotzi egiten du estatuak más cortos, pero antes eran de más de 1000 páginas, con lo cual... Horri baina gehiago ziren. Beraz, txosten bat egin behar balin bada 3 urtean 1000 horrikoak horrek lan handia ematen du. Batez ere Espainian, non informazioa eskatu bartzaien erkidego bakoitzari, Kataluniako gobernuak informazioa bideri behar du, Euskaldunak ere bai, Galegoek ere bai, beraz, dokumentu bateratu bat egin behar da. Gero sistema mota da 3 urtean behin, badago zailtasun handi bat, epe hori betetzeko. Bigarrenez, behin txostena iritsi ondoren, behar bada Espainiako kasua aipatuko dut, idazkaritza kasua aurkezten du, eta aditu talde bat 3-4 bidaltzen ditu, soziolinguistak eta juristak egon behar dute, eta herrialdea bisitatzera joaten dira. Azken egunean joaten dira hiriburura. Aditu talde berberak aukeratzen du nora joan nahi duen kasu honetan. Espainian hasi ziren Oviedon, Iruñan, Barcelona, Valentzian bildu ziren Melilla eta Zeutako ordezkariekin, eta bukatzeko Madrilen. Batzuetan ahalegintzen da, urrengo kontrol zikloan beste leku batzuetara joaten, Iruñera joan beharrazte baterako Bilbora edo Galiziara. 3 urtetik ben aldatu egiten da pixka bat bisitalekuak eta gainera kontutan hartuz zein den arazoa herrialde bakoitzean. Bisita horretatik abiatuta, hasten dira txostenak aurkezten, prestatzen. Eta ondoren osoko bilkura bat egiten da. Bisita igaro eta 2 hilabetera. Informazio ematen dizue zuek ikusteko zenbat denbora behar den txosten bat egiteko. Eta txostena onartzeko. Después de la plenaria. Beraz, osoko bilkura egin ondoren, eta osoko bilkurak erabaki onartu ondoren txostena, berriz ere txosten hori bidali egiten da estatura. Eta 2 hilabete ematen zaio estatuari
iruzkinak egin ditzan. Hemen zuek ere berriz esan dezakezue, estatuak bidaltzen du txostena, eta berriz ere gaitasuna ematen zaio estatuari esateko zerbait esan nahi duten. Jakina txostena ez da aldatzen, baina jasotzen diren iruzkinak eranskin batean jartzen dira, eta gero estatuaren jarrera azaldu egin daiteke horrela. Eta ondoren, eztabaida bat egoten da ministroen batzordean, hor ez dago galderarik. Hor txostena aztertzen da, baina beste kasu batzuetan, Ukrainako txostenarekin, Espainiako txostenarekin, eta beste herrialde batzuetako txostenarekin, batzuetan txostena blokeatu egiten da eztabaida politiko baten barruan urtebetez. Eta beraz publikatu aurretik zuek kontutan hartzen balin baduzue Espainiako txostena edo beste edozein herrietako txostena behar bada berandu iritsi dela, gehizen bat hilabete behar dituen gero aurrera egiteko, txostena blokeatu egiten dela maila politikoan, azken txostena dagoenerako, informazioak janik bi urte terdi ditu. Beraz, urrengo zikloa bihar baldin bada, berarasi behar baldin badu, eta estatuak ezin balditu gomendioak eskura izan, mekanismoarek ez du bizitasun nahiko ere gauzak aldatzeko. Eta batez ere, taldeak babesteko gure lan nagusia da, hizkuntzak ez desagertzea, eta hezkuntza eta garapena egitea hezkuntza horretan. Beraz, hori guztia kontutan hartzen baldin baduzue, aukera bat besterik ez genuen, aldaketa bat egitea bestela tresna horrek ez da anzturara joango dela, baina bere zilegitasuna galtzen du. Eta baita ere eskatzen zaiona ezin du bete. Beraz, sartzen gara azken puntuan. Norantz goaz, ikusi dugu norendik hasi ginen, zergatik egin genuen horrela, ikusi dugu ze zailtasun izan dugun pertsona talde oso bat, Europan bizi diren pertsona talde oso bat adostasun batera eramaten, ikusi dugu nola eraikitzen den sistema hau, ze babes eskaintzen den, baina orain sartzen ari gara momentu jakin batean, gutuna 20 urte bete ditu joan dan urtean. Eta egoera honetatik izan dugun eskarmentuaren ondorioz, begiratzen ari gara nora goazen. Aldaketak bat baino gehiago izan dira. Zuek azkenen esango duzue, ez dago hainbesteko babesik, baina ikusi behar duzue auzia modu globalean. Lehenik eta behin, aitortu egiten da, 3 urtean behin txostenak egitea, ez dela mekanismo egokia. Eta aldatu eginda, arrazismoan, intolerantzian, hitzarmen markoan bezala, 5 urteko epera zabaldu da. 3 urteko epea. Zuek esango duzue 5 urte, estatuak ez baldin badu informazioa bidaltzen, ez dut estatuen izenik emango, baina estatu batzuk 2 ziklo ere saltatu egin dituzte. Beraz, gaur bidali behar badute txostena, 5-6 urteko atzerapena baldin badago, orain zikloa 5 urteko baldin bada. Eta estatuak ez baldin badu informazioa bidaltzen, horrek esan nahi du, 10 urte pasatu daitezkela, azterlan sendo bat egin gabe herrialde baten inguruan. Zertarako egin azterlan bat 10 urte beranduago, aur jakin batzu badibidez, aukera galduko zuten hezkuntza bat ikasteko eskolan, beraz, ez da bakarrik ikusi behar 5 urteko epea zer den, baizik eta baita ere pakete alternatibo bat sortu behar da. Lehenengo aukera da, 5 urtera aldatzen baldin bada, hori da erreforma legegile batzuk 3 urtean oso zaila dela aldatzeko. Zientzak esan behar dugu horretan, eta ez da bakarrik talderagilean, parlamentuetan ere bai, gaia korapilatxua baldin bada, 3 urte baino gehiago ardezake. Beraz, 5 urte batzordeak gomendatzen duna, aldaketa neurriak dira, denbora gehiago behar dena, baina ingeles esaten den bezala, Resolutions for Intermediate Action, eta
sartzen da, 2 urtean behin, estatuak txosten bat egin behar duela, hainbat gomendioen inguruan, bere alakoak diren gomendioen inguruan, hau da badira gomendio batzuk txostena sartzen direnak, atal zehatz batean eta esaten da. 2 urte terdin ez baldin bada egiten, alperrek da. Beraz, zuek, jardun jakin batzuetan berehala jardun behar duzue, nahi baldin badugu gaiak ez dezan gero beste ondori batzuk izan. Beraz, 5 urtera zabaltzen da epea, baina tarteko sistema bat sortzen da kontrolatzeko egoera benetan berehalakoak. Berehala erantzun bat berrutenak. Bigarren aldaketa bat ere bai, eta babesa da estatuentzat. Txostena prestatu egiten da. Hasteko. Gero, neurri alternatibo bat sortzen da eta estatuei aukera ematen zaie. Gero, ez dezaten esan, ez da ezer ulertu, aukera ematen zaio estatuari erabakitzeko, ea nahi duten sartu elkarrizketa konfidentzialaren tarte bat. Horrek esan nahi du. Behin txostena onartu ondoren, estatuak uste baldin badu egitatezko akats bat dagoela, adituen taldearekin harremanetan jar daiteke eta esan dezake uste dugu, atal honetan akats bat dagoela. Baina erabakia ez da estatuarena, baizik eta batzordearena. Batzordeak esan dezake, bai, akats bat egon da, informazio hau bagenuen, oso garrantzitsua da, aldatu nahi dugu, edo besterik gabe, egitatezkoa bada, zuen iritziz, guk ez dugu ala uste eta horrela gelditzen da. Baina gutxienez, behin estatuak justifikatu ondoren, gauza batzuk akatsak direla, gero ezin da esan txostena gaizki idatzita dagoenik. Berriz ere 2 hilabete ematen zaio estatuari eta orain funtsezkoa da behin 2 hilabete horiek pasatu ondoren, aurreko sisteman bezala, txostena automatikoki argiteratuko da erabaki politikoen zain egon gabe. Hau da, zuek benetan txosten bat izango duzue, modu bizkor xamarrean, adituek esaten dutena baino bizkorrago. Gero aldaketak egon daitezke ebazpenetan, lehen esan dudan bezala, maila politikoan, baina gutxienez, 2 bertsioak izango dira soluzioetan. Bai, batzorde independentean eta estatuan, eta horrekin saiestu egiten da txosten bat blokeatuta egotea maila politikoan denbora askon eta zuek informazioz izatea. Hau da, behin, iruzkina jaso ondoren, publikatu egingo da. Badira beste aldaketa gehigarri batzuk, orain ez nahi sartuko ze denbora mugatua dut, baina gustatuko litzateke zuek ikustea aldaketa hauekin asko zer bizkorrago jokatu nahi dela. Bere izin egin nahi dela ekintza batzuen artean, formatua ere aldatu da zuek ez dezazuen izan ingelesez horri izetan irakurri. Beraz, hizkuntzaka banatzen da, urrengo Espainiako txostena joten bazarete, 5-6 horritan izango duzue euskerari buruzko informazio osoa. Beraz, horrek simplifikatu egiten du banaketa, maila nazionalean, eta gainera ez dago zertan itzuli eskualdeko eremurriko hizkuntzara, ze 150 horri itzultzea asko kostatzen da, 6 horri itzultzea berriz eta banatzea asko zere merkeagoa da. Beraz, aldaketa hauekin guztiekin, ea eguneratzen dugun gutuna eta gero gainera paraleloki erabaki da hainbat artikulotan lan egitea. Komunikabidekin hasiko gara, bigarrenez hezkuntzarekin ikusiko duzue, datorren astetikan aurrera argitalpen berri bat egongo dela hezkuntza gida batzuen inguruan, ikusteko nola bultzatu eskoletan eremu urriko hizkuntzen izatea, ulertzea zer den, euskerara, katalanera eta galegora itzuliko dela itzultzen ari jadanik, eta azkenik hori izan da kritika nagusia, seguruenez, urtarrila maileratik, otsaila hasieratik mekanismo berri bat sortuko da, web horri berri bat, eta lehen aldiz zuek beren txostenak egin ahal izango dituzue. Guk ez dugu aukera esateko hizkuntza hau beste baino
hobeto babestuago dago, edo estatu hau hobeto ari da bestea baino hobeto. Hori ez dago gure eskumenen barruan. Baina web horria honen bitartez, zuek esan ari izango duzue, azken ziklotan, 5 ziklotan norantzkoaz, eta zuek izango dituzue estatistika zenbaki guztiak konparatu alizateko. A nivel de la aplicación. Bakarrik hizkuntza, baizik eta baita ere nola aplikatzen den eskualde horretan. Hori guztiz beharrezkoa da, batez ere komunikabidei pintzelkada bat eman nahi badiegu, edo beraiek ere beren autokritika egin dezaten, hau da egoera honela dago, edo babesik gabeko pertsona kopurua hau da. Guk hori ezin dugu esan gurea bezalako erakundeetan, baina erraztu egingo dugu zuek informazio hori erabiltzeko aukera. Zuen eskumenen barruan, eskualde mailan eta zergatik ez, ere estatu mailan eskerrik asko zuen pazientziagatik, eta espero dut ulertuko zen idatela norantzkoa zen eremurriko hizkuntzak babesteko orduan. Bueno, baditugu 10 minuto, hor badago galdera bat eskatua. Enrique Monteagudo de la Real Academia. Enrique Monteagudo, Galizeko Errege Akademiakoa gaztelaniaz hitz egingo dut. Eskerrak eman, zure hitzaldeagatik, eta baita ere, komentatu duzun azken gai hori, hau da, txostenetara iristeko errazagoa izango dela horrentzan. Ez dakin nire akatsa den, baina oso zaila da aurreko txosten aurkitzea eta 5. zikloraino ibili behar dugu. Eta guk hau manejatu behar dugunez, iradokiko nizueke leku oso ikusgarri batean jartzeko txosten guztiak. Eta horrela ikusi ahal izango ditugu, askoz ere errazago. Galdetu nahi nizuke, nik kartaren kasuan, gutunaren kasuan badago arazo bat. Hau da, estatuak ze betekizunak dituzten, eta estatuen barruko erkidegoek ze beharra izanak dituzten, edo ze betekizunak dituzten. Gutunaren konpromisoak zeintzuk diren, autonomia erkidegoko informazioa biltzen da, baina ez dugu garbi zein puntutaraino gobernu autonomoek konprometuta dauden horrekin. Atzo hemen komentatu zen kasu bat, Espainiako estatuan maksimoak berretsi zituen gutunean, eta horrek esan nahi du galegoko hiztunek, edo Leonen edo Asturiasen, eskubide batzuk dituztela aitortuak, baina praktikan ez direla babesten. Eta Gaztela Leongo erkidegoan, nola iristen da horretara? Nola iristen da Gaztela eta Leongo erkidegoak bere burua behartuta ikustera konpromiso hori betetzera? Beste gai bat komentatu nahi nuen, badakigu ez daudela aukerarik isunak jartzeko, ez daude isun mekanismorik gutunaren barruan, baina estatu batzuk ez baditu konpromisoak betetzen gutxienez beheratu dadila bere konpromiso mailan. Nik uste dut Espainiako estatuak edo Espainiako erresumak ezin duela esan konprometituta dagoela gutunaren gehiengoekin eta egia esan betetzen ari ez denean hori ulertu dezake transizio epe bat egon daitekela 5-10 urtekoa, baina esate baterako hezkuntza lerro bat sortzea galegon. Haur eskolatik unibertsitateartik. Hori konpromiso argia da eta ez da betetzen. Behar bada ezintza da behartu estatura betetzera, baina ez baduzu betetzen, barduan maila jetxe egiten dizugu. Zuk ezin duzu egon maila jakin batean. Ezin duzu esan maksimoetan zaudela, ez badituzu betetzen. 2 modutan erantzun diezaioket galdera horri. Lehenengoa da estatua da gure solaskide ofizial bakarra. Hau da, estatuak bidaltzen du txosten ofiziala. Eta estatuak lan egiteko duten modua desberdina da. Espainiako estatuaren kasuan informazioa eskatzen diete erkidego bakoitzari, gero erkidegoek ez badute bidaltzen, zergatik bidaltzen duten, zergatik ez, ze informazio bidaltzen duten edo ez, guk hori ezin dugu ez zer egin. Baina herrialde gehienak, eta hori da arazoetako bat, Alemania eta badute sistema bat non
erkidegoi informazioa eskatzen zaien. Egiten den lehen kritika da bisita egin ondoren, txosten nazionalak kontutan hartzen du bidaltzen den guztia eskualde mailan. Beraz, guk ezin dugu horretan sartu. Que nosotros recibimos realmente tiene en cuenta. Eta gobernua kontutan hartzen badu, gobernu katalana kontutan hartzen badu, informazio eman den guztia txostenean. Bueno, ez dakigu hori. Baina, gure ustez, kasu askotan, behar bada, ez da benetan islatzen ze informazio lortu den. Eta naiz eta baiespen fuertea izan, guk ikuste dugu, gero eta gehiago, idazkaritzan jasotzen dira poor shadow reports, hau da, gutxiengoak idegoek aukera dute txostenak informazioa bialtzeko idazkaritzara. Aztertua izan dadin modu paralelo batean. Eta adituen artean banatzen da. Beraz, ikusten baldin badugu gero eta shadow reports gehiago daudela, horrek esan nahi du. Txosten nazional ikusten dena, ikusetik hau falta da, bestea falta da, edo beharra dago txostena emateko informatzeko. Nik esango dizut, informazio gehigarri hori aztertu egiten dela, baina horretarako iritsi egin behar zaigu, adibide praktiko bat Espainian. Bilera leku gisa, Oviedo eskatzen denean, ez da bakarrik Asturiasko erresumaren ordezkari gisa, baizik eta Galizia ere, Gaztela, Leon ere, gonbidatzen da. Eta egon da ere kasurik esan dutenak ez dugu parte hartuko. Zergatik ez du parte hartzen erkidego batek edo erkidego batek, guk ezin dugu behartu, gu ez badute parte hartu nahi, bagaldu egiten da aukera bat informazio zuzena emateko adituen batzordeari, haie kontan izan dezaten bere txostena egiteko orduan. Beraz ikusten dugu arazo desberdinak daudela informazioa aztertzeko orduan, eta horrek eragin maksimoa izan dezakela txostena egiteko. Badago abantaila bat, beste batzorde batek ez duena. Gu gara batzorde bakarrenetako bat aditu bat duena herrialde bakoitzeko. 25 aditu ditugu. Beraz, Espainiako adituak ezagutu egin beharko luke ziklo horren barrunko egungo egoera. Beste mekanismo batzuetan, 40 herrialdetan 15 aditu daude bakarrik, beraz estatuak esan dezake, bueno, nire herrialdean ezakat aditurik eta ez dute egoera ulertu. Hori gure kasuan ezin da gertatu, ze aditu bana dagoelako. Beraz, Espainiako kasuan 1500 horri jaso ditugu eranskinetan estatuko informazioa osatzeko. Horrek esan nahi du ikuspegi desberdinetatik begiratuta egoera ez dela inerreza, edo ez dela ikusten den bezain polita. Gogor xamarra dago esatea, baina hori da errealitatea kasu honetan Espainian eta baita beste herrialde batzuen kasua ere, eta gero eta gehiago gertatzen da. Bigarren galdera, mailaz jetxi daiteke herrialde bat? Ba ez. Behin, estatuak berresten duenean ezin dira konpromisoren exigentzia jetxi. Estatuak ere ezingo luke esan, bueno, hau gehiagi esan nun, hemen, Poloniak esan dudan bezala, berrespen oso exigentea egin zuen, eta orain ezin dute hortik jetxi. Igo daitezke, baina ez jetxi. Beraz, ezin genezake esan, galegoaren kasuan, ez dizute betetzen eta jetxi egingo zaituztegu, ez hori ezin da egin. Bueno, behar bada positiboa da, ze horrela estatuak kritikatu dezakegu, jetxiko bagenu, estatuak esango luke ez dut zertan ezer bete behar. Beraz, ez da hain erresa konpontzen. Baina nik uste dut web horrek, aipatu dutan web horrek, bi klikean emango dizuela aukera informazio guztia biltzeko. Baliozko izango dela herrialdeentzat, baita ere estatistikentzat. Mikel, galdera bat egin duzu, motza izan dadila, Y la respuesta también corta, que estar ya Ramón haciéndonos gestos. Bueno, Ramón ya, kenokiten ari da. Mikel Morris. Mikel Morris, iztegikilea. Una cosa y una pregunta. Diccionarios, oso laburra izango naiz. Ukraina, aipatu duzu, gaur egun urratzen ari dira, ez bakarrik Errusiaren eskubideak baita ere,
poloniarren, hungariarren eskubideak urratzen ari dira. Europako Kontseiluak ezin baldin badu ezer egin urrak eta ikaragarri hauen aurrean, zer egin dezakete Espainiako gobernu aldatuko balitz eta Espainiako nazionalistek irabazten baldin badituzte hauteskundeak eta hasi daitezkelako berriro frankismora itzultzen, Frankoren politikara itzultzen, bere hizkuntza politika horren barruan. Bueno, galdera bizkor. Ukrainako arazoa da azken kontrol zikloa izan da 2012-tik 2015. Eta zazpigarren artikuloa, hezkuntzaren arlokoa, benetan gora berara handiak sortzen ari direna Europan. Urrengo kontrol zikloan sartzen da, aldaketa 2016an izan zen. Beraz, batzordeak ezin izan du baloratu ze gertatzen den. Europako Kontseiluak eskatu zion Veneziako batzordeak aldaketa konstituzionalak aztertzen dituenak. Datorren egunetan Ukrainako txosten berria etorriko da, 2016-2018, beraz gai izango gara bete-betean gai honen eztabaidan sartzeko. Begibistan ezin dira mirariak agindu, ze azkenean da gobernuak erabakitzen duenak nola egingo dituen, nola ezarriko dituen gomendioak. Baina jarduera argi bat egin ahal izango du behintzat, Europako Kontseiluaren aldetik ez da isunik egongo, baina jarretetiken isunik handienetakoa da informazioa komunikabideen aldetik. Horrek izan dezake batzutan oso ondorio kaltegarria haientzat kritikak publikoak egiten direnean. Bigarren kasuan, aldatzen diren gobernuen kasuan, gutun asko jaso ditugu Brexitaren inguruan esate baterako. Esaten dute Brexitarekin Erresuma Batuko hizkuntzen egoera ezin izango du kontrolatu Europako Kontseiluak eta ez aldago arriskuriko gero eta erasanagoak izatekoa. Estatua mekanismo jakin batetik ateratzen baldin bada, horrek bere arriskuak ditu. Baina erabaki hori politikoa da, printzipioz, abantaila da, gobernu aldaketa gertatu arren, betekizunak berdinak izaten jarraitzen dute. Eta gu jarraituko dugu haiek aztertzen egoera diktatorialagoa edo gutxiago izan. Orain bai bukatuko dugu eta tartea utziko diogu mai inguruari. Mila esker, Sisto. Muchas gracias. Oso zabertia ja? Bai? Esteko prest? Bai. Egunon? Bai? Tenda? Hizkuntza eskubidei buruz orain arte entzun ditugun azalpenei beste hiru begirada gehitu ditugu orain. Hain zuzen ere, bai inguru honetan dauden hiru adituen iritziak eta ikuspuntuak. Joseba Lozano, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzaren herri administrazioetan hizkuntza normalizatzeko zuzendaria. Mikel Arregi, Nafarroako Gobernuko Euskara Bideko zuzendari kudeatzailea. Eta Paul Bilbao, Euskararen gizarte erakunden kontseiluko idazkari nagusia. Bai ingurua hiru zatitan banatu dugu. Lehenengo zatian bakoitzak azalduko du gaiak iradokitzen dizkion ideia nagusiak 10 minututan. Eta gero, bigarren zatian, ni planteatutako galdera bati erantzungo diote. Bakoitzak galdera bana. Eta hirugarren zatian, jakina, zuen galderen zain egonen gara,
eta eskatuko dizuegu hori zer galdetu nahi dizuen eta nori galdetu nahi dizuen azaltzea eskatuko dizue. Eta besterik gabe, hasteko, Joseba, zurea da hitza. Eskerrik asko. Jaun-andreok, egunon, Euskal Zaindia zorionak mendeurrenagatik eta urte askotarako izan bedi, eta antolatzaileak eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Estatu aurreratu eta demokratikoetako bizikidetzaren oinarri nagusietariko bat da giza eskubideak errespetatzea. Era guztietako eskubideak, eta eskubide horien artean, zer esanik ez, hizkuntza eskubidea daude. Euskadiko autonomia erkidegoan edo erkidegoko euskal herritarrok badauzkago hainbat hizkuntza eskubide aitortuak denon artean adostu dugun legediari esker. Eta legedi horren barruan aipatzekoa dira adibidez autonomia estatutoa, euskeraren legea eta arlo pribaturako konsumitzaileen eta erabiltzaileen hizkuntza eskubidei buruzko legea bere garaian eta gero hura garatzeko egin zen dekretua. Eskubide horiek guztiak bi zutabe nagusitan oinarritzen dira gurean. Lehena, oso importantea, Euskal Autonomi Erkidegoko herritar guztiei hizkuntza eskubide berak aitortzen zaizkie, bereizketarik egin gabe eremu geografikoa edo soziolinguistikoa delata. Horrek esan nahi du, Nabaridaseko herritar batek, Abaltzizketako beste herritar baten eskubide berak dauzkala. Hori guretzat oso importantea da, erabakigarria, azken batean, nik pentsatzen dut zonifikazioari edo erreserbak sortzeari bizkarra ematea izan dela giltzarria gure normalizazio prozesuaren arrakasta ulertzeko. Eta bigarren zutabea zein da? Bigarren zutabea da Euskal Autonomia Erkidegoan hizkuntza eskubideak herritarrei dagozkiela. Eta administrazioei eta zenbait erakunde eta enpresari neurri apalago batean, dagozkiola eskubide horiek betetzea eta betetzen direla ziurtatzea. Hau da, eskubideak herritarrenak dira eta ez dira gureak, administrazioarenak. Hori horrela izan arren, gauza jakinekoa da, gauza badela, hizkuntza eskubide horiek formalki aitortuak izatea eta beste gauza badela, bene-benetan errespetatuak izatea. Hori horrela da. Esan nahi dut, legezko berdintasun formala ez dator beti bat benetako berdintasun formalarekin. Eta hori ez da bakarrik gertatzen euskararen kasuan. Genero berdintasunaren esparruan edo beste 11 esparrutan gauza bera gertatzen ari da zoritxarrez. Horren ondorio zer ari da gertatzen? Gertatzen ari dena da euskaraz bizi nahi duten herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoan egunero ikusten dutela euren hizkuntza eskubideen urraketa. Pairatu behar esaten dituzte eskubideen urraketak. Eta hori gertatzen da hirietan, hori gertatzen da herrietan, hori gertatzen da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta toki guztietan. Eta hala esaten digute egunero jasotzen ditugun salaketek. Horrek esan nahi du atzera goazela hizkuntza eskubideen defentsan, nire ustez ez da pentsatu ere, horrek esan nahi duena da, oraindik bide luzea gelditzen zaigula egiteko hizkuntza eskubide guztiak osorik errespetatu daitezen ala esparru publikoan nola pribatuan. Hizkuntza eskubideen urraketarako arrazoiak aztertzen baldin baditugu nik uste dut ohikoenak gure esperientziagatik bi izaten direla. Bat izaten da, langile eta arduradun batzuen jarrera izan daiteke, eta langile eta arduradun esaten dudanean esan nahi dut administraziokoak izan daitezkela edo administrazioak kontratatutako enpresa batekoak, hori askotan gertatzen da, jarrera izaten da, eta beste batzutan izaten da langile horien hizkuntza gaitasuna. Jarrerari dagokionez egia da kasu gutxi batzuetan jarrera txarra antzeman izan dela, batez ere beste garai batzuetan, baina egunero gertatzen diren hizkuntza eskubideen urraketa horien oinarrian nik uste dut ezjakintasuna bilatu behar dela kasu askotan, jendeak benetan ez daki. Beste kasu batzuetan, ez dakit, urte askotako inertzia, edo erabilera planen porrota, edo dena delakoa hor dago. Zorionez, euskararen kontra saleratu diren jarrera negatibo horiek gero eta bakanagoak dira eta isolatuagoak gure komunidadean, nik esango nuke. Eta froga bat emango dizuet. Adibidez, administrazioarekin harremanetan jartzen diren herritarren 30% euskeraz egiten du.
Kontuan hartzen baldin badugu 16 urte gorakoen euskaldunen kopurua 126 dela, hau da, administrazioarekin normalean harremanetan jartzen den biztanleria mota, horrek esan nahi du, herritar euskaldun gehienek badakitela herri administrazioetan topatzen dutela toki bat nun euren hizkuntza eskubideak aldarrikatu ditzaketela oro har. Eta nik uste badakitela administrazioak lanean ari direla euren hizkuntza eskubideak zintzotasunez defendatzeko. Hori bermatze aldera adibidez, 2018an Eusko Jaurlaritzak eta erakunde gehienak onartzen ari diren erabilera planetan badago helburu bat oso importantea ona ekarri nahi izan dudana. Eta da, gure helburua erabilera planetan da plangintzaldiaren amaieran, hau da 2022 urtean hizkuntza eskubideak herritarren hizkuntza eskubideak errespetatzea 100%. Lortuko dugun ala ez, hori denborak esango digu, baina bentsat, erronka hor dago. Bikain ziurtagiria ez da prozesu honetatik kanpo geratu. Dakizuen bezala, administrazio batek edo konsumitzaileen eta erabiltzaileen dekretuaren menpeko enpresa batek bikaineko oinarrizko ziurtagiria lortu nahi baldin badu, baldintza bat bete behar du, eta da herritarren hizkuntza eskubidea bermatzea. Horra ere, eraman izan da gure defentsa hori. Hori jarrerari dagokionez. Hizkuntza gaitasunari dagokionez, nik berriro ere zorionez uste dut Euskal Autonomia Erkidegoan gauzak aldatzen ari direla azkenengo urteotan. Utzidazu datu pare bat ematen, hobeto ulertzeko zein zen egoera eta momentu honetan zein den egoera. 1980 urtean, 123,5 ziren euskara gehiago edo gutxiago ezagutzen zuten langileak Euskal Autonomia Erkidegoko administrazioetan. 2017an egin den ikerketaren ondorioz, kopuru hori 170,7 heldu da. Gure datuen arabera, administrazioetan lan egiten duten kargo publikoen 170ak ere esaten du euskalduna dela. Hori ezaguerari dagokionez. Beste datu bat, ertzaintzari dagokiona. Adibidez, 2017an 380 plaza atera ziren 27. promozioan. Aurkeztutako hautagaietatik 170ak baseukan ertzaina izateko eskatzen den hizkuntza maila. Hau da, Europako markoaren B2. Eske 121ak baseukan goragoko maila bat, C bat, eta 106ak baseukan beragoko maila bat, B bat. Horrek esan nahi du hautagaien 188ak baseukala euskara maila bat edo beste. Hori orain arte, hori berria da, orain arte etzen horrelako hori gertatzen gure eskaintza publikoetan, eta ez da bakarrik ertzaintzaren kasuan gertatzen. Datuek esaten digute, azkenengo datozen 10-15 urteotan aldaketa handia egongo dela administrazioan. Jubilazioa direla eta gu jubilatuko gara eta jende berri asko sartuko da administrazioan lanean. Sartuko diren horiek gehienak euskaldunak, elebidunak izango dira eta gai izango dira euskeraz eta gaztelaniaz lan egiteko. Nik uste dut etorrera hori aprobetxatu behar dugula, azken urteotan sostatu nahi izan dugun erabilera, eta orain erabilerari egin nahi diota referentzia, indartzeko. Erabilera baita gure helburu nagusia. Arnasgune funtzionalak sortu behar ditugu administrazioetan, eta apurka-apurka baita enpresetan ere. Ez bakarrik herritarren hizkuntza eskubideak defendatzeko, baizik eta baita administrazioan eta enpresetan lan egiten dugunen eskubideak ere defendatu ahal izateko. Ez dakit denboraz nola nabilen, baina nire lankideek segurazki gauza interesgarriagoak izango dituzte eta ez diet denborarik kendu nahi. Bakarrik esan, nire ustez, Euskal Autonomia Erkidegoan inoiz baino gehiago zaintzen direla herritarren hizkuntza eskubideak. Nik esango nuke herritarrek inoiz baino kontzientzia handiagoa dutela euren hizkuntza eskubidei buruz eta gainera eskatu egiten digute hizkuntza eskubide horiek errespetatzeko. Baina egia da, egunero, gertatzen direla gaur egun hizkuntza eskubideen kontrako urraketak. Horien kontra egin behar dugu, bidea luzea da, bide malkartxo izango da, baina behintzat bide honetan, bide lagun dauzkagu, elebide, behatokia, arartekoa
eta ez dakit, euskararen hizkuntza ofizialen defentsan eta askatasunaren eta berdintasunaren alde lanean ari diren hainbat erakunde, hainbat elkarte eta batez ere hainbat herritar. Nik hemen nagoela aprobetxatuta eskerrak eman dizkiet egunero gurekin jartzen diren harremanetan jartzen diren herritarrei salaketak jartzeko, ze horrek aukera ematen digu egunero detektatzen ditugun problemak konpontzeko, eta besterik ez. Eskerrik asko, Joseba. Mikel, zure txanda. Egunon, entzuten da. Entzuten da? Hasi aurretik Euskaltzaindiari eskerrak eman nahi dizkiot aukera eman didalako gaurko mai inguruan parte hartzeko. Eta gonbidapena jasotzarekin batera luzatu zidaten nolabait abiapuntu bat, ez? Eta abiapuntua zen hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsalean agertzen da hizkuntza eskubideak izaera bikoitza dutela. Kolektiboa, hizkuntza komunitatearen eskubideak eta individuala, pertsona guztienak. Eta bidimentsio horiek banaezinak direla agertzen da. Argi dago ere horren aurrean adituen iritziak ezberdinak direla, baina nik gutxienez azpimarratuko nuke nire iritziz alaxe dela. Banaezinak direla eta aintzat hartzen denean egoera hori eskubideen bermea osoagoa dela. Baina ikuspegi hori eramaten bada hizkuntza gutxituen egoerara ikusiko dugu deklarazio unibertsalak dioena gauzatzeko arazoak daudela. Kasu gehienetan eskubideak norbanakoari aitortzen zaizkiolako eta hori gertatzen den kasuetan gainera era mailakatuan eta asimetrikoan gertatzen dela. Estatuko hizkuntzek garapen osoa bermatua dute bizitza publikoan eta bizitza pribatuan. Eta jardunaldian ikusten ari gara hizkuntza gutxituak bigarren mailan geratzea ohikoena dela. Baina egoera hori gainditzeko urratsak eman daitezkela ere ezin daukatu. Europan eman den urrats garrantzitsuenetakoa eskualdetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako gutuna izan da. Aurreko bi saioetan nik uste dut gaina honen inguruan azalpen sakonak eta interesgarriak eman direla. Gutunak aitortu egiten du eskualdetako edo eremu urriko hizkuntza bat bizitza pribatuan edo publikoan erabiltzea preskribi ezinezko eskubidea dela. Eta bat egiten duela nazio batuen eskubide zibil eta politikoei buruzko nazioarteko itunean jasotako printzipioekin eta gizakiaren eskubideen eta oinarrizko askatasunen babeserako Europako Kontseiluaren hitzarmenaren espirituarekin. Bi egun hauetan ikuspegi orokorrak eta beste lekuetakoak aztertu dira. Horregatik, orain saiatuko naiz euskararen kasuaren inguruan ideia batzuk azaltzen. Kontuan hartu behar dugu euskararen eremuan 3 egoera juridiko-administratibo daudela. Euskadin euskara ofiziala da gaztelaniarekin batera, Nafarroan ofizialtasuna lurraldearen zati batean besterik ez dago aitortua eta iparraldean euskara ez da ofiziala. Beraz, errealitate horren aurrean esango nuke ezin dugula euskararen kasuaz hitz egin eta egokiagoa dela euskararen kasuetaz hitz egitea. Euskal Herri osoan hizkuntza politika bera edo bateratua aplikatu ezin delako. Hori bai, aurrera egiteko aukerak aprobetxatu behar ditugu eta duela gutxi esate baterako 3 administrazioek edo 3 lurraldetako administrazioek itun bat sinatu dugu non lankidetzarako oinarriak zehaztu diren eta gizarte eragileekin lankidetzarako aukerak zabaltzeko aukera gauzatu den. Adibide bat jartzearren euskaraldia dugu horren erakusle. Estatuan berezko hizkuntza duten erkidegoetan hizkuntza horrek ofizialtasun estatusa du. Erkidego horietan gainera badira gehiengo politiko eta sozialak aldeko hizkuntza politikak garatzeko. Nafarroan aldiz hori ez da gertatzen eta aplikatzen den edo aplikatu den hizkuntza politika koiuntura politikoaren arabera errotik alda daiteke. Horrekin ez dut esan nahi erkidego horietan gatazkarik ez dagoenik edo sakoneko desadostasunak ez daudenik. Euskararen foru legeak hizkuntza eskubideak eremuka sailkatu zituen. Hau da,
herritar guztien hizkuntza eskubideak berdinak ez izateko oinarri legalak finkatu zituen. Legea onartu zenean aldeko hizkuntza politika aplikatzen hasi zen, eta sustapena eta hezkuntza lan ildo nagusiak izan ziren. 2000 urtetik 2015 urtera bitartean, aldiz, legearen aplikazio murritzagoa abian jarri zen eta jokabidea euskaldunon hizkuntza eskubideak ez bermatzea izan zen, neurri hauen bitartez. Eskubideak gauzatzea oztopatzen zuen araudia indarrean jarri zen eta zonifikazioa herritarren eskubideak mugatzeko erabili zen. Horrek zalantzari gabe talka egiten du norbanakoaren eskubideekin. Adibidez, eremu euskaldunean bizi den herritarren eskubideak eremutik ateratzean mantentzen ote diren ezbaian jartzen da eta legala izan daiteke aldeko neurriak ez aplikatzea. Euskararen legearen edukia oso lausoa delako. Aurkako dinamika honetan salbuespen bat egon da eta ez nola nahikoa gainera. Derrigorrezko baita aipatzea hemen toki entitateek hizkuntza eskubideak bermatzeko egin duten eta egiten duten lana. Euskararen ordenantzak eta normalizazio planak onartu dituztelako eta urrats emankorrak gauzatu dituztelako. Nafarroko gobernuak aplikatzen zuen hizkuntza politikaren helburua ez zen hizkuntza eskubideak bermatzea. Eta egoera soziolinguistikoa ez da kontuan hartu hizkuntza politika mailakatuak aplikatzeko, baizik eta eskubideak ukatzeko eta mugatzeko. Hemen ezberdintasun sakona dago lehen Josebak aipatu zuen Euskadiko egoerarekin. Jokabide hori 2015an aldatu zen eta Nafarroko gobernurako onartu zen programa akordioak aldaketa sakona ekarri du. Ondorio nagusia hizkuntza politika berria abiatzea izan da. Guztira 19 neurri adostu ziren eta nagusiki lan ildo hauek garatu dira. Lehenengoa hizkuntza eskubideak bermatzea helburu duten araudiak indarrean jartzea izan da. Euskararen legearen 2. artikuluak dio, herritar guztiek dutela Nafarroako berezko bi hizkuntzak jakiteko eta erabiltzeko eskubidea. Lehen esan dudan moduan, legearen zehaztasun ezak posible egin zuen aurreko legealdietan eskubide hori mugatzeko araudiak onartzea. Legealdi honetan egoera hori aldatzeko arauak onartu dira. Legediak jartzen dituen mugen barruan aurrera egiteko aukerak daudelako. Esate baterako, hartutako erabakien artean, zerbitzu zentralak definitu dira eta horietan neurriak hartzeko aginduak eta badaude. Eta nik uste dut horrek herritarren eskubideak bermatzeko momentuan urrats sendoa dela frogatzen duela. Dena den ez dago erabateko segurtasun juridikoa eta eraginkorrak izan nahi badugu etorkizuneko erronka legedia aldatzea da. Aldi berean aldeko hizkuntza politika abian jarri da, herritarren arteko berdintasuna lortzea helburu duena. Eraginkorra izateko planifikatu izatea oinarrizkoa da eta horregatik Nafarroko gobernuak 2017ko urtarrilean Euskararen lehen plan estrategikoa onartu zuen. Planaren ildo estrategiko nagusiak hauek dira. Gizarte erabilera, hiztun berriak, zerbitzu publikoak, Euskararen prestigioa eta erakargarritasuna, eta hizkuntza esparruan araudiak onartzea eta aplikatzea, diagnostikoa eta ebaluazioa egitea, eta lankidetzak gauzatzea. Hemen azpimarratu nahi dut, une honetan diagnostiko fasean murgilduta gaudela, eta aitortu behar dut ere oso prozesu komplikatua, luzea eta zaila gertatzen ari dela, informazio gutxi dagoelako eta informazioa eskuratzeko sistematizazioak oraindik ez ditugulako modu egokian implementatu. Hori guztia bideragarria izateko baliabideak jarri dira, planifikazioa gauzatzea bermatuko duten baliabide ekonomikoak eta giza baliabideak handitu dira eta hurrengo urtetan handituko direla aurre ikusten da. Esate baterako 2015an Euskararen inguruko programak egiteko zegoen aurrekontua 690.000 eurokoa zen, 2019koa aldiz 4.300.000 eurokoa izan da. Honekin ez dut esan nahi, iritsi garenik emaitza egoki batera, baina bidea zein den erakusteko besterik ez den adibidea da. Dauden baliabideak hala ere mugatuta dira eta neurrien garapena denboran luzatuko denez, beharrezkoa da egoera soziolinguistika aintzat hartzea.
Egoera hau ez badugu aintzat hartzen, frustrazioa sor daiteke egiteko falta dena asko delako. Bukatzeko aurrera begirako erronka batzuk edo aipatu nahiko nituzke. Lehenengo erronka denon buruan dagoen ideia da. Hizkuntza eskubideak bermatzen dituzten neurriak aplikatzen jarraitzeko aukera egotea. Eta erronka hau, nire ustez, gizarteari dagokion erronka da. Bigarrena, hizkuntza eskubideak Nafarroa osoan onartuko lukeen araudi egokia onartzea, eta nagusiki parlamentuaren teilatuan dagoen erronka dela esango nuke. Hirugarrena, plan estrategiko berria diseinatzea eta onartzea da. Urte honetan amaituko da lehenengo planaren aplikazioaren indarraldia, eta argi dago gauza praktikoa izan daitekela ematen badu ere, oinarrizkoa dela planifikazioa ongi garatzea eta ongi bideratzea. Eta laugarrena, erakunde publikoen eta gizarte eragileen arteko lankidetzan sakontzea, eta hori posible egin ahal izateko finantziaziorako plangintza egokiak gauzatzea. Eta kasu honetan nik uste dut guztioi dagokigun erronka dela. Hori da nik lehenengo saiorako edo prestatu dudana dena den galderen bidez ere honen inguruan zalantzak edo argitzeko aukera egongo da. Ia esker, Mikel. Paul, zure txanda. Egunon guztioi, eta denek eta behin nola ez, zorionak Euskaltzaindiari, eta eskerrik asko, hemen parte hartzeko euskara eskaintzak di, baina eskerrik asko jardunaldi hauek antolatzeagatik, nola ez. Rosak gaia jarri zianean, bertsorako gaia jarri zianean, egia esan, berak ere esan zian hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala, eskubideak, eta gure etorri zitzaidan lehenengo ideia izan zen, oso ongi dago, aztertzea, zen kontestutan bizi ditugun Euskal Herrian hizkuntza eskubideak, baina interesgarriagoa ere iruditu zitzaidan nolabaiteko kontestualizazio orokor bat egitea. Azkenean, hemen lehen Europako Kontseiluko arduradun bat izan dugu, eta nazioartean egon daitezken joerek eta tendentziek badakatelako gero eragina herrietan edo gure kasuan autonomia erkidegoetan edo estatuetan hizkuntza eskubideen aitortzarekin. Badakate lotura zuzen. Orduan, zein da dakagun arazo eta egiturazkoa. Gaur egun hizkuntza eskubideak eskubide subjektibo bezala ez daudela inon aitortuta. Eta nik uste dut premisa hortatik hasi behar dugula. Eta ikusten badugu nazio batuen erakunde eta lako erakundeetan, zein izan da joera? Hizkuntza eskubidei izaera subjektiboa eman beharrean, egin dutena izan da beste eskubide, oinarrizko eskubide batzuen ikuspegi linguistikoa hitz egitea. Baina hori ez da nahikoa. Gainera, eskubideen kolektiboei etzaile izaerarik emana izan. Besteak beste, hor dakagu Frantziako jakobinismoa, eta besteak beste badakagu bigarren mundu gerrak zer utzi zuen munduan, eta horrek eragin zuen eskubide kolektiboen aitortzarik ez egitea. Eta hori izan da orain arte egondan joko zelaia. Egia da, nire ustez, horrek, astiroago bai, itzultzaileia badit. Egia da, hor zorionez ikuspegi akademikotik nolabaiteko iraulketa egin zer bazien egitate batzuk. Hizkuntza eskubideak eskubide negatiboak dira. Zergatik? Hizkuntza eskubideak eskubide positiboak izan beharko dirateke. Hizkuntza eskubideak pertsonari dagozkio, ez parkatu. Zeozer baldin badaka izaera kolektiboa hizkuntza da. Hortaz, eskubideak badakate beraldagai kolektiboa. Hizkuntza pertsonari lotzen zaie, eta lurraldeari. Nik ez dut darrekatuko euskaldun bati Madrilen hizkuntza eskubidea bermatzea. Eta gero, atzo zera baten dira gertu zen, hizkuntza eskubideak sartzen zirela hor soft law horretan, hard law horretan saldu beharrera. Alegia, benetako eskubide subjektibo eta ukigarriak. Horrek zer ekarri zuen, azkenean, gatazka non dagoen ikustea. Eta gatazka zein da triangelua. Nori zer. Ze eskubide, nori eta nork aitortu eta bermatu behar duen hizkuntza eskubidea. Horri aurre egiteko tresna sortu zen, eta lehen Juan Carlosek aipatu du, hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsala. Horrek, lehenengo aldiz, hizkuntza eskubidei izaera subjektibo eman zirelako, hizkuntza eskubideen alde kolektiboari erreparatu zielako, pertsonei eta lurraldeari beraien lekua eman zirelako, baina zoritzarrez, toia da, kaguna arazoa, horrek ez zuela inolako transzendentzia juridikoz izan.
Hori da gau joko zelaia. Gurera etortzen bagara. Ipar Euskalari dagokionez, ikusi dugu zein izan den Frantziako estatua nazioarteko estandarren artean. Frantziako estatuak ukatu egiten du, gutxien gori dagoenik, bai eskubide zibilta politiko nazioarteko ituen 27. artikuluan, bai horren eskubideen deklarazioaren 30. artikuluan, egia da, eta Lamonik esan zuen, Frantziako Konstituzioan aldaketa bat egon zala, 75.1 artikuluan, baina eskubide berririk esan sortu. Horrek zer ekarri du? Bertako eskualdeetako batzaretan, asanbladetan, estrategia desberdina garatzea. Alsazen adibidez, pasi ziren nolabait Europako kartaren udaletako kartatxoak egiten, ekialdeko Pirinioako Kontseilu Orokorrak Katalanari eman zion nolabaiteko aitortza, atzazotu ziguten ziren izan Korsikan, edo gurean Euskal Hirigune elkargoan, ekainaren 23an egia da nolabaiteko aitortza mazitzaion Euskal Herritarrezkoideri, naiz eta horrek ondorio juridikorik ez utzi. Hortaz, atzo, behin baino gehiagotan entzunez, legeak garrantzia duen, bargi dago, aitortza juridikoak eta legeak bere biziko garrantzia duela, legeak zutabea da, hizkuntza eskubideak aitortuko badira, gero itzengo dugu bermeaz. Eta Euskal Herrian, lehen, Sistok aipatu du ez, Espainiako estatuak oso modu interesgarrian berretzi zuela erregio gutxiengoen hizkuntza Europako ituna, baina gogoratu behar dugu, lehen aipatu du badagoela beste dokumentu bat, nire ustez pisu handiagoa duen Europako Kontseiluan, gutxiengo nazionalen babeserako izanen markoa, eta estatuak esan du ez dagoela gutxiengori. Dokumentu hori sinatu eta berretzi duen arren, ez da horren aplikazioa egiten gureak bezalako hizkuntza komunitate. Egia da kartarekin lauzo jokatu zuela, baina juridikoki garrantzi handiagoa daukan izanen markoarekin ez zuen horren lauzo jokatu. Eta ze joko zela idakago orduan Espainiako estatuan hizkuntza eskubideak aitortzeko? Beti lau maximalen araberako joko zela idakago. Bat, eta atzo Juanjo Alvarezek, azken izatearen abantaia, pasatuko ez errepekatu behar, atzo Juanjo Alvarezek esan zuen bezala, gaztenen ezagutzeko derrigortasuna, nolabait, ofizialtasuna desbirtuatzen da, ofizialtasunari edukiak entzen diola. Bigarrena, ofizialtasuna, eta gaur egun, Hego Euskal Herrian, hori da, aukera juridiko bakarra, gure hizkuntza eskubideak legez aitortzeko. Gustatu gauza gehiago egin da gutxiago, baina gaur egun, ofizialtasuna bide bakarra, legez hizkuntza eskubideak aitortzari begira. Hirugarren dimentsioa berezko hizkuntzarena, baina hor ere, auzitegiei esker, berezko hizkuntzak izan zitzaken ondorioak ja desbirtuatu dira, lehen aipatu den bezala, berezko hizkuntza erabiltzen zuten Katalunia, katalana lehenesteko, baina hori ere, auzitegiek bota zuen parentesia. Askotan esaten dugu, Espainiako estatuan, hizkuntzen kudeaketa edo eskumena autonomia erkidegoi dagokiela, baina nire ustez, hizkuntzen kudeaketa askotan dagokio auzitegi konstituzionalari eta auzitegi gorenari. Azkenean, beraiek agintzen dutelako askotan zein arau jar daiteken martxan eta zein arau errefusatu behar du. Hortaz, joko zelaio horretan jokatu behar dugu, eta gero, atzo esan bezala, botere legegileari askatasuna ematen zaio, nahi duen egin dezala, eta gurean ikusi dugu, bi joera desberdin egon ziela, Euskal Autonomia Erkidegoan, ofizialtasuna ez gaitu zitzaion Euskarari lurralde osoan, eta Nafarroan ez, eta gero sartzen gara, nire ustez gauza, atzo komentatu zuen Euskaren legea demokratikoa eta legala dela, nik ez dakatik gelako arazori hori onartzeko, hori alaxe delako, baina ni beti jatzut adibide berdina, eraman dezagun hori beste eskubide batera, eta legea eta demokratikoa izan arren, baina beste oinarrezko eskubide bat eskualdatzea, alegia eskualdetan jartzea, pues legala demokratikoa izango da, baina justizia parametroetan iruditzen zait ez dela justu. Hori da aitortza, baina gero badugu berme. Hanik hor behin deklarazio irakasleak gure jardunaldi batean erabili zuen eskubideen ezta? Baerak esten zuen eskubide bat aitortzen denean, azken finean horre bat egiten dut eskubideen aitortza berez ez duela bermea ekartzen. Perse, hizkuntza eskubidea aitortzen denean, arkuaren bestaldean automatikoki egon behar duela hizkuntza eskubide aitortu den hizkuntza eskubide hori bermatzeko mekanismoa. Eta iruditzen zait hor zer sakondu badagoela. Modu desberdinetara egin daiteke arauaren bidez, egin daiteke plagintzaren bidez, nik ezagat arazorik esateko, egin daiteke zeapenen bidez, alegia herritarrok legea urraten dugunean, horre ondorio batzuk eragiten dizkigu, nik uste dut, herritar bati eskubidea urratzen zaionean, ikusi behar dela ze mekanismo jartzen den
eskubide hori berriro urratua izan ez dadin. Alegia, eta hor kokatzen dut nikor, ofizialtasuna da eskubidea aitortzen da eremu horietan, hor dakago erronka. Ze mekanismo eragingarri jarriko dugun, azaldakoa, hainbateko mekanismoak izan daitezke, benetan hizkuntza eskubidea bermatzen. Eta amaitzeko, gizarte zibilak proposamen bat jarri nuen mahai gainean, eta lehen Bankalos kaipatu du, hizkuntza eskubidea deklarazio unibertsala, eta hain dela bi urte, Europako 30 hizkuntza komunitate horrezkatzen dugun, digora eragile jarri genuen ja bideo horria. Alegia, zan genuen, gizarte zibilaren iritziz, neurri hauek, alegia hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa, neurri hauek abian jarriz, posible da, lortuko dela ez dakigu. Futurologia ez du egiten, baina iruditzen zaigu badagoela adostasun sozial importantea, benetan ez aitortzari, aitortza badakigu zein den bidea, alegia horrek ez dago misterio handirik, hizkuntza eskubideak aitortuak izan daitezen, ez dago misterio handirik zer egin beharren, guazen orain bermerako mekanismoiek guztion artean zehaztera. Hor, zuri, oso puntualak, oso piruak. Begira, azaldu duzun azken ideiaren hildotik, pixka bat gehiago sakontzea eskatu nahi nizun, protokoloa, paradigma berria lortzeko berri bide horritzat jo duzu, eta aipatu duzu, badela bermerako, neurriz sorta bat barnean duena, igual da nire ikuskera, baina gehiago nolabait komunitate bakoitzak badu bere autodiagnostikoa edo diagnostikoa egiteko tresna, zein diren aitortutako hizkuntzak eta ze punturaino bermatuta dauden. Baina galdera izango litzatek eta beste urrats bat eman da. Behin diagnostikoa eginda, zer egin behar duen hizkuntza komunitate batek diagnostiko hori hobetzeko. Zer egin behar den, ezintasunen aurrean, edo urraketa daudenean, hau da, ze palanka mugitu beharko lirat, edo ze tresna, ze palanka, ze lehentasuna egon daitezken, argazki estatiko bat ez lortzeko. Eta igual hori, pixka Nafarroa ekarrita, lege hau daukagu, eta hemen gaude, eta urteak eta markadak pasatzen ari dira, eta nola ikusten duzu hori, eta pixka bat perspektiba ez bakarrik hemen, perspektiba orokorra Europa mailan adibidez. Nik uste dut, horrezigatik hain ere, protokoloa presatu genuenean, protokoloa badaka bi atal, ez da, lehenengo atala gehiago lotzen zaioa aitortzari, ez, eta hor badakigu esan dugu, zeinen joko zelaia, Espainiako estatuan, Frantziako estatuan eta Europan. Orduan, egia da, lehen atal hori badala neurri batean hizkuntzen deklarazio unibertsalaren baiteko kopia bat. Egulako, lehen esan bezala, deklarazio unibertsalak oso posizio aurrerako zuela hizkuntza eskubideen kaidan. Guk egin genuen izan zen, guazen orain hartzea gure bizitza, gure guztiak, teguz ezagun, zen neurri hartu behar dan, hasita, hizkuntzan onomastikan, gurean ez, hizkuntza komunitate batzuetan, arroza dituzte onomastikarekin, alegia ezin dutela beraien hizkuntzan jarri, landscape, zera, errotulak eta barrekoa. Gure ustez, honek dakan abantaia da neurri ezari garela. Orduan, azken bloan asko hitz egiten da gobernantza eredu berriez. Gobernantza eredu berriak, non gainditu behar diren gaur egungo gobernantzak, non gobernantza eredu berrietan lortu behar da nolabaiteko sintonia instituzioak eta eragileak, Europako Kontseilua bera ari da alako asolaketa batzuk egiten ez, gobernantza eredu berrioz. Orduan, gure ustez, hor kokatu behar dugu, edo hor kokatzen dugu guk etorkizunan egin beharreko lanketa. Badakigu non dauden palaka batzu, badakigu hizkuntza baten ezagutza unibertsalizazioak zenolako ondorioak ekarriko dituen hizkuntza eskubideen beharri dagokionez. Badakigu hizkuntzaren palanka zenolako eragina izan ezaken zai dagokionez. Eremu sozioekonomikoa, askotan gure bizitzaren zatirik handiena ematen dugu zerbitzuak ematen, zerbitzuak eskaintzen, kontsumiten. Palanka hori ere nire ustez mugitzen hasi beharko genukela. Alegia, nik betzaten dut ez da horren beste ideia falta, ez da horren beste bide horririk ez dagoela, kontua nola jartzen garen eta berrio dion gobernantza edu berrien bidez, alegia non gune horietan instituzioak, baina bai gizarteare gune partekatuak izango ditugun, diagnosio horretatik urratsak egiteko. Egoerak
zalantzari gabe, Europan baian, Euskara duen egoera, gure lurraldean bertan, egin dugun laburpen horretan, ez da gauza bera, egoera Nafarroan, Arrabezkena eta Gipuzkoan, edo Ipar Euskal Herrian, eta ez da gauza bera, atzo izan genuen Frisiako laguna, izan dugu Korsikako laguna, baina gutxienez bai definitu dugu gure ustez non jokatzen dugun etorkizuna. Gurean ikusi dugu, eta dena aipatu da Euskaraldia, Euskaraldia balio izan du, hanka soziala nolabait astintzeko. Oain ikusiko dugu ze emaitza emango duen, nik uste dut pertzepzioa da, ikusi erabileran emaitza interesgarriak emango dituela, baina ja, emaitza jakin gabe badakigu herritarren pertzepzioan eragin izan duela. Alegia, autuan eragin diguten faktoreak jarri dira bian. Eta horiek jarri dira Euskalgintzaren, instituzioen eta beste hainbat alegia askotariko eragileen lankidetzarekin. Zergatik ez dugu eramaten hori orain alde politikora. Alegia, azkenean, hizkuntza baten normalizazio prozesua, prozesu soziopolitikoa da. Gizarte astindu behar da, baina gero astintzen duzunean, eta zuk autua bultzatzen duzunean, gero behar duzu autu hori egin duten herritarren eskubidea bermatzea, eta horrek neurriak ekarri behar ditu. Horregatik nire ustez, gure dagokionez, Euskai dagokionez, hor jokatzen dugu. Alegia, ea nola egiten dugun, lortu ditugun inertzia hauek, eremu politikora eraman, eta ikusi, non jo behar ditugu lehen palankak. Eta benetan hor konplizitate eta harmonia egokia lortzen bada, nire ustez, urratz oso eragingarriak izan daitezkela, lehen ere Josebak aipatu du, Euskal Autonomia Erkidegoan badakigu ezagutza ze joez. Alegia, nire ustez, orain dakagu aukera benetan iraulketa hori egiteko. Eskerrik asko. Hurrengo galdera Josebarentzat. Zure azalpenean aipatu duzu Euskadiko Autonomia Erkidegoan aitortutako eskubideen zutabetako bat dela eskubideak herritarrei dagozkiela. Eta eraberean erabilera dela helburu nagusia. Ez dakit, galdera da, eskubideak norbanakoak badira bereziki, eta orduan erabiltzeko erabakia iztunen mailan ere kokatu behar da, erantzunkizuna iztunen mailan ere kokatu behar da, beste era batera esan da galdera. Ze punturaino ikusten duzu lotuta komunitate linguistikoaren bizitasun etnolinguistikoa eta eskubideen izaera kolektiboa. Eskubidean nirea baldin bada, erantzunkizunan nirea da, erantzukizun kolektiboa zerbait, harago doan zerbait, ze horrek ere baditu bere irakurketak gero, ez? Nola ikusten duzu? Rosa, zelako galdera 5 minututan erantzute. A ber, hizkuntzak gizartean duen egoeraren erantzukizuna hiztunak du? Hizkuntza fenomeno soziala da, baina haren gauzapena individuala da. Horrek esan nahi du, norbanakoa dela parte hartzailea errealitate horretan. Eta nik esango nuke, hiztun bakoitzak hartzen dituela erabakiak, eta berak erabakitzen duela norekin, zein kasutan, eta nola komunikatu. Alde horretatik, nire ustez, hiztunak erantzukizuna du hizkuntza hautatzeko prozesu horretan. Horraino helduta, esaten bali maidazu, baina erabaki hori hartzen duenean, erabaki hori askea da, edo ez da. Nire ustez erantzuna garbi dago, ez da erabaki astea. 11 faktorek eragiten dute hizkuntza hautu bat edo bestea egiteko momentuan. Esate badako, ez dakit, hizkuntza gaitasuna da, horietako bat, edo beldurrak, edo dena delakoa. Nire iritzez ez genuke denbora galdu beharko galdetzen ez dakit, nori leporatu behar diogun hizkuntzaren egoeraren erantzukizuna norberari edo taldeari edo dena delakoari. Nire ustez importantena da errealitate horren aurrean hizkuntza politikaren ikuspegitik ikustean nola esku hartu dezakegun eta hori da aztertu behar duguna. Esan nahi dut, nire ustez adibidez, hizkuntza bat aukeratzeko momentuan hiru faktore dira importantenak. Bata da hizkuntza gaitasuna, hau da, zenbateraino menperatzen dugun hizkuntza bat, bai testu inguru formaletan, hau bezalakoa, edo testu inguru informaletan. Bigarren faktore oso importantea da, ez dakit, hizkuntza hori erabiltzeko aukera. Adibidez, nik igual hizkuntza gaitasuna badaukat, baina Gasteizen den bat esparrutan nik ez daukat aukerarik nire hizkuntza erabiltzeko. Eta hirugarrena dudarik gabe dira hizkuntza ohiturak. Askotan, badago gaitasuna eta badaude aukerak, baina
baina inertziak indarra handia du. Orduan, nik uste dut datozen urtetan 3 faktore horien inguruan lan egin behar dugula, eta Paulek esan duen bezala nik uste dut Euskaraldiak, Euskaraldia oso ariketa interesgarria izan dela, eta izan behar duela etorkizunean 3 faktore horietan eragiten duelako zuzenean. Bigarren kontua, izaera individuala eta kolektiboa, ni Paulekin ados nago neurri batean, beste kontu batzuetan enago hain ados. Bueno, azteko niri oso zaila egiten zait galdera honi erantzutea, nik dakidala zuzenbideko katedradunak urteak eta urteak daramatzate gai honi bueltaka, eta nik uste dut ez direla ados jarri, eta ez direla ados jarriko. Filologo bati argibidea eskatzea, pues igual gehiegi eskatzea da. Baina, gure legediak egia da eskubide individualak aitortzen dituela. Hori argi dago. Esan edut, horren arabera, hizkuntza eskubideen onuradunak ez dira kolektiboak, baizik eta individuoak. Hori bai, individuek osatzen dute kolektibo bat. Esan nahi dut, hizkuntza eskubide horiek gauzatzen dira testu inguru batean, Euskal Herritarren testu inguruan. Nik nire beldurra edo nire zalantza. Nire zalantza da, hizkuntza eskubide kolektiboak aldarrikatzeko momentuan garbi uki beharko genukela zer den hiztunen komunitatea. Jakin beharko genuke hori ondo definitzen. Ni seguru nago hemen ikuspegi filologikotik definitu nahiko bagenu zer den Euskal hiztunen komunitatea, hemengo bakoitzak segurazki definizio bat emango lukela. Batek igual etnolinguismoari lotuta, beste batek psikolinguismoari lotuta edo zaila da. Zuzenbidearen ikuspegitik lehen aitortu duzu. Eztabaidak ikaragarria dira. Horregatik, ez dakit, nik uste konbeni zaigula ulertzea, beste arazo bat dago, nire ustez, eta da, konbeni zaigula ulertzea gizartea errotik aldatzen ari dela azkenengo urteetan, eta behar bada, orain dela gutxi erabiltzen genituen parametroek momentu honetan ez dute balio. Zan nahi dut, 21. mendeko hiztun komunitatea guk ezagutu duguna bezalakoa da. Nire ustez, komunitate diferentea da, askotarikoa, interes ezberdina dauzka, Baumanek esaten duen bezala likidoagoa da, ez dakit individualismorako joera handiagoa du, eta nik esango nuke momentu honetan, Paulek esan duen bezala, igual kohesiorako, euskararen bizindarra dagoela guztien arteko kohesio horren bermean. Esan nahi dut, bai instituzioak, bai euskalgintza, bai elkarteak, eta bar, elkarrekin lan egin kohesio horretan. Nik esango nuke momentu honetan indar zentrifugoak indartsuagoa direla besteak baino. Eta esan nahi dut, hizkuntza eskubide kolektiboak aldarrikatzeko kohesio ikaragarria behar da, gizarte batean, eta nik zalantza egiten dut ia kohesio hori daukagun, baita eremurik euskaldunenetan ere. Orduan, nik uste dut aurretik kohesiorako, indarrak bildu behar ditugula, zuk esan duzun bezala, segurazki iritzia partekatu, diagnostiko bateratuak egin, ikusteko hemendik aurrera zenolako bidea hartu behar dugun. Ongi. Mikel, zuretzako galdera. Uste dut, aipatu duzula, eta pentsatzen dut, aurretik ere atera dela jardunaldi honetan ideia hau, eta da, egoera soziolinguistiko ezberdinak, batzutan, askotan, ez dakit, erabiltzen direla eskubideak murrizteko, eta ez hizkuntza politika ezberdinak implementatzeko edo proposatzeko. Eta desenfoke hori gainditzea oso garrantzitsua da, iruditzen zait, kutsatuta daudela iritzia eta diskurtso asko, eta galdera da, zer egin beharko genuke, zuzen ere, hizkuntza eskubideen murrizketarik ez gertatzeko, eta egoera soziolinguistiko ezberdinak, kontutan hartzeko, politika ezberdinak, hizkuntza politika egokituak implementatzeko. Eta ohartxo bat erantzun baino lehen, hau iruditzen zait gai oso garrantzitsua daukagula Nafarroan, aspaldidanik eta ardatzetako badela, baina ez bakarrik Nafarroan. Albaldin baduzu erantzunean ere orokortu.
Adibide bat jarriko dut, ohikoa delako hizkuntza bat ez ikasteko sasi eskubide hori, hizkuntza erabiltzeko eskubide kolektiboa eren gainetik jartzea. Eta hori ez da bakarrik Nafarroan gertatzen, hori oso orokorra. Eskat hori da, zer ekar dezakezen hortik. Eta batez ere, barkatu diskurtsoen aldetik, eta bar, ja nola, ze hasi beharko genuken hori hor ekoizten. Bueno, nik uste lehenengo baldintza dela denok jabetu behar dugula egoera soziolinguistikoa egoera dinamikoa dela eta ez egoera estatikoa. Eta Nafarroan, baina ez bakarrik Nafarroan, nik esango nuke aldeko hizkuntza politikak garatu nahi ez dituztenen arrazoi bidea edo argumentoa dela egoera estatiko baten aurrean gaudela eta hori ezin dela aldatu eta gauzatu nahi den hizkuntza politika abiatu behar dela hori ez aldatzetik. Horren barruan aldaketak gertatu daitezke, baina hortik kanpo ez. Nafarroan duela gutxi eztabaida sakona gertatu zen eremu misto euskararen legean gertatu den azken aldaketarekin, ez? Eremu ez euskaldunetik eremu mistora pasatzeko proposamena 54 udaleko egin zuten eta horren aurka zeudenek arrazoitzen zuten ez zegoela aldaketarik. Gero realitateak erakusten du herri horietatik etorri den dinamika etorri dela aldaketak gertatu direlako, soziologikoak eta soziolinguistikoak. Dena den, egia da, nik gertuago Nafarroa ezagutzen dut eta urrengo mailara igoz agian estatua, eta azken boladan berezko hizkuntzak normalizatzearen aurkako diskurtsoak eta proposamenak agertzen ari dira, eztabaida politikoan momentu honetan, eta askotan erabiltzen diren arrazoiak dira herritarrak eskubidea duela, herritar guztion berdintasuna funtzio publikoan sartzeko momentuan, hausten dela hizkuntza eskakizunak ezartzen badira. Eta nik esango nuke zorionez estatuko erkidego gehienetan oinarrizko adostasuna dago hori horrela ez dela gauzatzeko momentuan, gehien bat ez dakite estatu mailako alderdien eta diskurso politikoak dira eta ez horren beste erkidego horietan. Entzun da ere, eta Nafarroan oso ohikoa da, euskara ez ikusteko eskubidea dugula. Rotulo bat bi hizkuntzetan jartzean euskara inposatzen ari garela. Absurdoa da, baina gertatzen den kasua da. Dena den nik uste beste erkidegoetan edo nik arazoa ikusten dut eztabaida politikoan agian, baina ez agian eguneroko politika gauzatzeko momentuan. Aldiz Nafarroan nik esango nuke bi bloke oso definituta daudela eta koiuntura politikoaren arabera gertatu daiteke hizkuntza politika eta hizkuntza eskubideak bermatuko lukeen hizkuntza politika bat gauzatu ahal izatea edo ezinezkoa suertatzea. Horregatik nik uste Nafarroan egin beharko genuken lana izan beharko lukela kontsentso zabalagoak bilatzea. Programa akordioa egin zenean kontsentsu oinarrizko potente bat lortu zen, parlamentuan 26ko botua kontsentsua lortu zen, baina guztiz aurkakoa gerta daiteke hauteskundetako emaitzak asko baldintzatu dezakelako. Horregatik nik ikusten dudana da aukerak egon badaudela kontsentsu zabalagoak egiteko. Hau da, momentu honetan, segurazki denok esango genuke oposizioan dauden alderdiekin ezinezkoa dela, nik esango nuke gehiengoarekin, oposizioko gehienekin oso zaila dela,
baina nik uste dut denok onartu beharko genukela, esate baterako 2015an Euskararen legearen aldaketa potente bat eman zen, Euskara, eremu ez euskaldunean Euskaraz ikasi ahal izateko eskubidea onartu zen. Eta aldaketa horretan alderdi sozialistak aldeko jarrera eduki zuen eta alderdi sozialistaren parte hartzearekin lortu zen. Beraz, adostasunerako aukerak egon badaude. Egia da, atzo parlamentuan gobernuak onartu duen dekretua bertan bera usteko mozio bat aurkeztu zen eta alderdi sozialistak mozio horri sostengo eman zion. Orduan, hau da, bidea ez da erraza. Eta gero nik uste, neurri handi batean euskaldunoi dagokigula urratsak ematea hurbiltze hori edo hurbilpen hori egiteko. Momentu honetan, Nafarroan, erdaldun askoren artean, ez dakit nik zabaldu den edo zabaltzen ari den diskursoa da Euskara berdin inposaketa. Eta hori denok dakigu ez dela egia, egia justu alderantzizkoa da, norbaitek hizkuntza eskubideak urratuak baldin baditu euskalduna da, baina egia da, simplea eta erreza den mezu hori iristen dela. Nik ez dakit horrek indar korrelazioa aldatzea ekarriko lukeen, hau da, boto andana joatea oposizioko alderdietara, baina argi dago hor arazo bat dugula. Ondorioa ez da hizkuntza politikak lehuntzea, nik ateratzen dudan ondorioa da jarraitu behar dugula lanean, jarraitzen hartu dugun bidetik, baina komunikazioa eta zubiak eraikitzea ezinbestekoa da. Nik esango nuke ez dakit elkarte autonomoko egoera ez dut oso ongi ezagutzen, baina nik esango nuke esate baterako euskaraldiaren adibidea jarri da eta diskurso mailan arko politiko osoa agertu da horren alde. Gero kritikatu daiteke noraino zintzoa den guztien agerpen hori, baina Nafarroan kontua da erdiak aurka daudela. Diskursiboki, ez? Orduan nik gutxienez bide horretatik joko beharko genukela uste dut. Eskerrik asko. Hiruei, orain zuen txanda da. Lehen esan dudan bezala, mesedez esan zer galdetu nahi duzuen eta hirutako nori galdetu nahi diozuen. Pare bat galdera dauzkat, oso zehatza. Zein da hizkuntza politikaen xedea, bat, eta bi, legerietan eta araudietan zergatik eta zertarako euskararen ondoan beti aipatzen da gaztelania. Barkatu nori egiten diozu? Hiruei, hizkuntza politikaen xedea, ia nola ulertzen duten, eta gero, bai Nafarroako eta bai autonomia erkidegoko legerietan eta arauetan beti aipatu behar duzu gaztelania euskararen ondoan. Bereziki laburtzeko Hiruek. Hizkuntza alegia, hizkuntza batean, hizkuntza politika, helburua da hizkuntza normalizatzea. Atzo ere komentatu zen, normalizazio hitzare badirudi azken boladan demonizatu egin dela, hain bestir batzuk erarik jarraitzen duenik, nengo eskolakoa naiz, eta hizkuntza normalizatzea, hizkuntza hori, funtzio soziale guztietan erabiltzea, eta zeratek ez, hizkuntza hori bihurtzea hizkuntza horrek ez duzan nahi, herri elean hiztun batea, zalantzari gabe. Hori bat, eta gero, bestean ni ez naz politikari, baina, uste dut lehen ere, Juan Carlosek gauza bera planteatu dela, nire beti harritu nau, azkenean lehen esan bezala, guadakago mazima, konstituzioak esartzen duena, eta ja, alegia gaztelaniak dakan, estatu mailako ofizialtasunak eta ezagutzeko derrigortasunak, gaurtik ondorio estatzen da, herritar guztiek eskubidea dutela erabiltzeko, bere funtzio sozial guztietan, eta egoera gotxioagotan, ez dagoen momentutik, nik ere ez dut ulertzen, zergatik egon behar duen. Hori ez da... Zer? Sedea, hizkuntza eskubide, herritarren hizkuntza eskubideen bermea ziurtatzea.
hemen dugun gabezia da arauak ez duela onartzen nolabait eskubideen onespen hori, ez? Eta orduan abiatzen gara lausoagoa den egoera batetik, baina gutxienez guk aplikatu nahi dugun hizkuntza politikaren sedea hizkuntza eskubidetan oinarritzen da. Eta gero, zergatik euskara eta gaztelania bikote bereiz ezin modura edo aurkezten den, nik esango nuke gutxienez, nik ez dut pertzepzio hori, egia da bizkuntzak aipatzen ditugula, ez nuke esango beti eta ez nagusiki, baina, bueno, Nafarroko egoera soziolinguistikoaren errealitatea da, berezko bizkuntza dauzkagula, herritar erdaldun elebakarra asko ditugula, eta gehiengoa, euskararen aldeko urratsik ematen ez duena, eta horiek hor daudela ez badugu ikusten, nik esango nuke bide okerretik joan gaitezkela. Eta orduan, eta nik uste dut haien gana ere hurbildu behar dugula, eta esan behar digula, hain zuzen ere, euskara sustatzeak ez duela ekartzen, gaztelania ahultzea, kezka horiek daudelako ere. Orduan, nik maila horretan kokatuko nuke. Ez, eta ulertzen dut, eta oso deigarria egin zaite aipatu denean, zergatik aipatzen den Katalunian, edo Nafarroan, edo gaztelania, konstituzioak berak ja finkatu duenean, orduan guk arduratu behar dugu bertako hizkuntzaren kontuetaz. Baina, une honetan Nafarroan planteatuko bagenu Nafarroa erdian gaztelania ez dela bertako hizkuntza, nik gutxienez uste dut arazoak izango genituzkela hori defendatzeko. Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan ikustu gauza, hizkuntza politikaren helburua, bada hizkuntza gutxiagotu bat normalizatzea, beste hizkuntza ofizialen maila berean jartzeko. Eta horrela, herritarren hizkuntza eskubideak errespetatuz. Zergatik agertzen da gaztelania euskeraren ondoan? Hizkuntza biak ofizialak direlako, Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta ofizialak dira, nire ustez, herritar gehienek horrela nahi dutelako. Ez dut uste elebakartasunaren aldeko aldarria nagusia denik Euskal Autonomia Erkidegoan, nik esango nuke, nik esango dut diskurtsoen gaineko ikerketak egin ditugunean, nik uste dut jende gehienak eleaniztasunaren alde jende gehiena dagoela, eta gehiago esango dizut, batzutan aipatzen da Nafarroa eta gu irla bat izango bagina bezala eta bar, nik esango nuke Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleak euskararen normalizazioaren alde daudela eta agertzen direla behin eta berriro, baina hor badago muga bat eta hor badago oreka bat eta ate batzuk hobe zabaltzen ez baldin baditugu, zelitekena da zigorren bidetik edo beste bide batzuetatik abiatzen baldin bagara, momentu honetan daukagun euskararen normalizazioaren daukagun konsensu hori apurtzea. Ez behar bada lurralde batzuetan, baina bai beste lurralde batzuetan. Gipuzkoan dagoen egoera eta Araban edo Bizkaiko zonalde batzuetan dagoena ez da bera, eta nik uste momentu honetan konbeni zaigula daukagun marko honetan mugitzea eta aurrera jarraitzea beti ere normalizazioaren alde. Ez dakit beste galderarako denbora. Bueno, orain bai, bati, Eza, iruei ez du balio. Batxuri barren. Beno, nik uste dut hizkuntzaren etorkizuna eta hemen bentsat autonomia inguruan da, neurri handi batean ekonomia baldintzatuta dagoala. Zer esan nahi dut? Administrazioan funtzionarioak euskaratzeko eta pauso handiak eman dire. Baina administrazio horrek gero, bere zerbitzu euneko hainbat ugari ditu azpi kontratazio bidez. Da azpi kontratazioetan ez da eskatzen, nahitan nahi ez, euskara jardizan hor. Hiru kasu, bat, erakunde publiko batean, lehen ertzaina zegoen tokian, edo bertako funtzionarioak, joan atera, eta inorez erantzuteko azpi kontratazioko jentea. Hori, sarri-sarri pasatzen dena. Beste bat, herri bateko jaiak, kontratatu dizu barrakak eta musika dena, euskarazkoa bapes, dana erderaz. Eta
abertzaleen eskuan zegoan, udal hori. Galdera pixka bat formulatzeko eskatzen dizut. Eta hirugarrena, ja zer antzuten duzuen. Gabon jaien azkenengoan, azpikontratazioz, Euskal Telebista, 5% kantu guztiak inglesez einbeste kantari hemen ditugunean. Iritzia zen. Kontratazioari dagokionez, ni ados nago Patxirekin, esan nahi dut, askotan hizkuntza eskubideak urratzen direla azpi kontratazioak egiten direnean, baina egia ere bada, eta hemen administrazioan lan egiten duen jendeak badagoela, gu behartuta gaude gure kontratuetan klausula batzu jartzera esateko azpi kontratak egiten direnean, esan nahi dut, euskerari ofizialtasuna eman behar zaiola eta herritarren hizkuntza eskubideak eman behar direla, eta beste gauza bada, eta hor arrazioa daukazu, gauza badela kontratuetan klausula horiek jartzea, eta beste gauza badela aztertzea zenbateraino respetatzen diren horiek, eta arelarriagoa da, dakigunean ez direla respetatzen, aber zenbateraino hartzen ditugun neurriak hori etorkizunean gertatu ez dadin. Hori horrela da. Baina nik uste dut apurka horri ere aurre egingo diogula. Azkena, uste dut badagola bat eskat... Eskubide kolektiboak edo norbanakoarena bakarrik. Hizkuntza da bi gauzak. Norbanakoaren eskubidea eta baita ere hiztun komunitatearena. Eta Barcelonako adierazpenak hori esaten du argita garbi, eta zehaztuko nuke oraindik gehiago, jabea, eskubide horren jabea edo sujetoa, ez dela lurraldea, baizik eta komunitatea, hori bai. Eta bigarren gauzatxo bat Mikelek aipatu duen gai bati buruz oso garrantzitsua da Nafarroan. Orain arte galdu dugun gizartearen zati handi baten aurrean, galdu dugun eztabaida izan du da ofizialtasunak, ez euskarak, ofizialtasunak behartu egiten duela. Hori da, nola edo ala, itzulia, buelta, eman behar dioguna. Ofizialtasunak aukerak ematen ditu, eta aukerak ematean bermeak ematen ditu. Baina horreri buelta nola eman, esate baterako beti kokatzen da, adibide zehatz batuetan bat jarri da, eta da lan publikoetarako sarbidea, aksesoa. Eta horrezaten da, euskara baldintza bezala jarri ezkero, ez gaudela denok berdin. Inori etzaio oroitzen, edo ez da inor gogoratzen, esatea baita ere, gaztelera edo gaztelania jakitea berezkoa bezala onartzen da eta kito. Baina nik uste dut apustu hori dela irabazi beharko duguna eta tafaila sartu baldin bada eremu mistoan orain tutera sartzea dugu urrengo erronka. Bai, eta sartuko da, keile serrekak hori eskatzen du. Bueno, pues, Patxi, eskerrik asko hori da, ideiak geratuko gara, mila esker iroi, mila esker zuei, uste dut orain atxedena tokatzen dela.
Egunon, ja asteragoa zurrengo saioarekin, hemen jartzen duen bezala Euskaltzaindiaren lanen aurkezpena dugu orain. Bi hizlari agertzen zaizkigu hemen egitaragoan, Andres Inigo eta Gotzon Lobera hariko direla, baina ikusten duzue beste bat gehiago sartu dugula, denboraz larri biliarren saiatuko gara garaiz bukatzen. Atzo, Mikel Zalbidek ederki azaldu zigun zer den Euskaltzaindiaren jagon saila, zer den eta zer egiteko dituen, eta hain zuzen ere sail horretan, jagon sailan dago sustapen batzordea. Sustapen batzordea, noski hauek jagon jardunaldia deitzen dira, baina sustapen batzordea, jagon jardunaldiaren 23. jardunaldia dio egitarauak. Zergatik, sustapen batzordeak urtero antolatzen dituelako olako jardunaldi batzuk. Sustapen batzordearen berarizko zeregina da euskara zaintzea eta euskararen erabilera eta erabileraren eremuak zertan diren begiratzea ikustea aztertzea. Eta eginkizun hauetarako azken urtetan 3 lan ildo edo 3 lan egin dira bereziki. Bata izanen litzateke gogoeta hori batez ere jardunaldien bidez egin izan da, urtero antolatzen den jardunaldien bidez, baita beste euskalgintzako beste talde batzuekin egiten den akordioen bidez edo egiten diren gogoeten bidez. Urtero, esan bezala, antolatu izan da jardunaldi bat, hau 23. berezia da noski, azken batean Euskaltzaindiaren mendeurrenaren barnean txertatu da eta. Sustapen batzordeari dagozken beste 2 lan nagusiak dira, bat euskararen garapenerako bermeak kolokan jarri edo kaltetzeko arriskoa edo ukapena edo ikusten dugunean ukatzen dela erabilerarako aukera hori, Euskaltzaindiak informazio hori bildu behar du sustapen batzordeak hori bildu behar du horren jakinaren gainean jarri behar du Euskaltzaindia proposamen bat aurkezten zaio eta Euskaltzaindiak askotan aldarrikapen bat edo adierazpen bat egiten du egoera hori nolabait salatzeko edo egoera horren berri emateko. Euskaltzaindia hizkuntza erakunde aholkue maila ofiziala den aldetik proposamen bat egitea azken batean uste dut berari dagokiola eta irizpidea ematen saiatzen dela horretan. Beraz, hori dugu lan horietako baten aurkezpena, Andres Inigok eginen diguna, adierazpenak bildu izan dira lehen testu idatzian, argitaratuak izan dira, baina geroztik urteak pasatu dira eta adierazpen gehiago egin ditu guzti horien bilduma egin du, prestatu du digitalian jartzeko. Eta 3. lan ildoa, hizkuntza zuzenbideko testuak biltzea da. Hemen ikusi dugu atzo eta gaur, legeak, arauak, hizkuntzari buruz ematen direnak, gaur aipatu dugu eta atzore bai, batzuk hizkuntza gutxiagotuen babeserako direla diote, beste batzuk esan dute hori baino gehiago dela hizkuntza hegemoniko horien nagusitasun hori babesteko, modu batera edo bestera izan, kontua da guri, euskarari kasu honetan, hizkuntza gutxiagotuei, eragiten digula. Eta alde horretatik, Euskaltzaindiak egiteko badu, eta da lege hauek, testu juridiko hauek argitaratzea. Eta hori ere argitaratu izan da paperean, eta orain prestatu dira, hainbat gehiago sartuz, digitalean emateko. Beraz, testu horien prestaketan, bilduma hori prestatzen digitalerako aritu da Gotzon Lobera, eta berak hori aurkeztuko digu. Oso denbora laburra dugunez, biak ere labur eginen dute, eta 3. web horria prestatzen aritu denez, edo egiten aritu denez, bai testu hauek, bai
testu juridikoak bai adierazpenak nola aurkituko ditugun web horrian aipatuko digu. Aitor Maritxelar da bera. Esan dezadan, lehenengo Andres Inigo kartuko duela hitza. Andres Inigo Euskaltzaindiko Nafarroko ordezkaria da. 1989an izendatu zuten Euskaltzain oso, aurretik helduen euskalduntzean ere aritua da hizkuntza eskola ofizialean, eta filosofia eta letretan doktoratua da. Ez dut aurkezpen handiagorik eginen, eta zure da hitza. Esker mila, Sagrario. Hemen iragartzen diren hauek dira, Euskaltzaindiak 1976 geroztik, hau da, Euskaltzaindiak izaera ofiziala izan zuenetik eta ondoren erakunde aholkuen maila ofiziala gisa aitortu izan zenetik, plazaratu dituen aldarrikapen eta adierazpenak. 52 urte hauetan zehar, egindako adierazpen horietako gehienak akademiaren euskara agerkarian argitaratu izan dira, eta gainerako besteak asko bibliotekako artxiboan daude. Erabat sakabanaturik zeudenez gero, sustapen batzordeak argitarpen merezi batean biltzea erabaki zuen, eta hala egin zuen 2006 urtean ordurarte emandako 32 adierazpen biltzen zituena. Gorduzue ezkerreko horretan, hori da ateratzen argitalpena. Geroztik ere, zeregin horretan jarraitu du, Sagrariko erran bezala, eta jadanik 56 dira eman dituenak. Hori dela eta, sustapen batzordeari, egoki iruditu zaio akademiaren mendeurreneko urte honetan, bigarren argitaraldiaren, eskuinean duzuena, bidez adierazpenen bilduma hori osatua eta eguneratua ematea. Ohartxo bat eginen dut, lehenbiziko argitaraldi horretan, adierazpenez gain, Euskararen estatusa arautzen duten legetestuen zati aukeratuak biltzen zituen erazkin bat zetorren. Bigarren argitaraldi honetan, erazkin hori kendu egin dugu. Hain zuzen ere, Sagrarik arranduen bezala, material hori osatuago eta eguneratua doalako nire ondotik kotzon loberak azalduko duen lanean. Adierazpenei dagokienez, argitu behar da dendenak ez direla izaera berekoak. Gutxi batzuk deskribatzaileak edo dira, hots, erakundeekiko harreman, bizita ofizial eta barretan, Euskararen estatusa eta egoera edota Euskaltzaindiaren zeregina aditzera ematen dutenak. Gehienak ordea, botere publikoek zenbait egoeratan hartu izan dituzten erabakien ondorio sortuak dira. Alegia, Euskararen garapenerako bermeak kolokan jarri, kaltetu, edota ukatu direla ikusi denean, sustapen batzordearen proposamenez, Euskaltzaindiak agertu izan dituen iritziak, kezkak eta eskaerak dira. Batzuetan, botere publiko horien aintzinean aurkeztutakoak eta besteetan jendaurrean aditzera emandakoak. Denera, eman diren 56 adierazpen horiek urrenkera kronologikoan ageri ziren lehen, eta orain ere agritalpenean, baina azalpen honetan, banan denak ez ditu eta bipatuko espaiteko demorarik, Sagrarik txartela aterako eta orduan 10 ataletan edo ez ditu denak emane, baina laburpen bat eginen dut. Guazen horregatik, hortaz, lehenbizikora. Lehenbiziko atala izango genuke hau Euskaltzaindiaren onarpenari dagozkionak. Hemen ditugu, atzo eta gaur, entzun ditugun atzo bereziki bi hauek. Bai, bat, hizkuntza akademia gisa errekonozimendu eman zitzaioan frankismoa amaitutakoan Espainian, eta Frantzian ez hizkuntza akademia, baizik onura publikoko erakunde gisa onartua izan zela. Berdez doaz, lehenbiziko argitaraldian ikusten diren argitalpenak eta gorriska kolorean ikusiko dituzue berriak direnak. Eta azkeneko zenbaki horrek erranei du, ze urtetan emana den adierazpen hori. Bigarren atalean, estatu mailako erakunde edo kargudunen aintzinean egindako adierazpena. Batzuk, erran bezala, deskribatzaileak edo dira, erraterako. Espainiako erregea, lehenbiziko aldiz Euskal Herria etorri zenean, edo hezkuntza ministroari egin zaizkion bizitak. Baina beste batzuetan,
Eskaera zehatzak planteatu izan dira, horako hauetan bereziki, adibidez, ez? Espainiako gobernuko presidenteari euskararen normalizazio legeaz idatzi zitzaionean, edo hauteskundekiko batzorde nagusiari adierazitakoa, kasu honetan zen Nafarroan boto txartelak euskaraz egitea zelakoz onartu urte hartan. Edo Espainiako Senatuko presidentere egindako bizitan, herrien arteko hizkuntza aberastasuna behar bezala zaindu eta respetatzearen beharraz mintzo zitzaionean. Horrengo batean sartuko ditugu bi berri, eta horiek doaz gorrizka zerren izan bezala, bata da, orain dela 2 urte edo, hezkuntza kultura eta kirolen ministroari itzulpenen sari nazionaletan euskara ere sartzeaz. Kontua zen, Espainiako hizkuntzen arteko itzulpenak ez zirela onartzen, ez zirela konsideratuak deialdi horretan. Egin zitzaion euskara hori eta hurrengo urtetik sartu dituzte. Eta bestea da, iaz, horren dela gutxi, Justizia Ministroari euskarak genero gramatikalik ez duenez gero, erregistro zibiletan euskal ponte izenak ezartzeko neurriak bideratzeko, malgutzeko eta barrezkaera. Hirugarren atalera pasatuko gara, Espainiako beste hizkuntza akademiekin batera ere egin dira 3 adierazpen. Bata, orain dela 2000 urtean, Galiziako eta Instituto de Estudios Catalansekin egindakoa toponimiaz zen, hau da, laburbilduz, tokian tokiko ondare toponimikoa horrespetatzea eskatzen zen. Orain dela 10 urte, Euskaltzaindiak bere 80. urtea ospatu zuenean, beste akademikien batera egin zuen adierazpen bat, elkarren arteko harremanak sendotzeaz eta izan zen hau, eta denen batera egindakoa bestea da, orain dela urte batzuk, planteatu zen mugarik gabeko telebista. Proiektu gora, herri ekimenezko legea tramitatzearen alde akademia guztiak bat egin zuten, eta hori bializitzaion lehendakaritzako ministroari. Pasatuko gara, 2. atalera, hemen ditugu Nafarroaren kasuan egindako zenbait adierazpen. Askotxo direnez gero, 4 azpiataletan sailkatuko ditut. Lehenbizikoa da parlamentuaren aitzinean egindakoak. Oso ezagunak dira eta gainetik bakarra pasatuko ditut. Bat, foru hobekuntza legea zela eta egin zelean bere garaian, bestea euskararen legearen proiektu ezagutu zenean, eta 3. bat gero esiago egin zen euskararen legearen ezarritako hizkuntza eremuak aldatzeko galdu zen aukeraz, hain zuzen ere alderdikeriak zirela eta ematen zuen galdu egin zela aukera hori. Eta 4. Parlamentuak euskararen lege aldatzeko saiakera franko egin ditu azkenekoa, orain dela gutxi, eta han izan ginen joan den irailean, ezta? Bueno, aipatuko dut hemen, bereziki azpimarratu izan dela, euskarari buruzko legeak oinarrizko printzipioa hartu behar duela euskara Nafarroako foru komunitate osoaren berezko hizkuntza eta ondare kulturala dela. Eta hortaz, Nafar bakoitzaren eta guztien eskubidea beren hizkuntza jakitea eta erabiltzea. Eta horretarako, oztopo eta eragozpen besterik ez den eremukako zatik eta linguistikoa alde batera utzi behar dela. Hori izan zen, mezurik nagusiena edo. Bigarren azpiatalean, ditugu gobernuaren arduradunen aintzinean egindakoak. Bereziki dira foru dekretu berriak atera direnean, eta zenbait jarreraren aurrean. Normalen izaten da foru dekretu berri bat atera denean, aurrekoa baino eskasagoa, burritzagoa izan dela, eta bizkat hortik izan dira. Hemen dituzue 3 kasu horiek, eta beste kasuen batean aurrekontuak zirela eta lako jaitziera ikusita horrela egitzaion adierazpen bat. 3. azpiatalean bestelako erakundean Nafarroan, eta hemen aipatuko dugu 2001an Unibertsitateko errektoreari egindako bizitan entregatu zitzaion adierazpena, hain zuzen ere, euskarazko plangintza jartzeaz planteatu zitzaion eta eskatu hori. Eta azkeneko azpiatalean sartuko ditugu pixkat jendaurrean edo egin izan direnak. Eta hemen ezagunak dira, bata Nafarroa, aspaldizkoia, elebitasun dekretutik kanpo gelditu zenean, gero, Justizia Auzitegi Nagusiko administrazioarekiko auzien salak emandako epaia. Bueno, honetaz horretuko zarete, epai hau irratia zela eta egin zen, eta epaian erraten zen,
Iruñean, ez zela berta sortutako euskaldunik eta euskal irrati bat hemen jartzeak kalte besterik ez ziola ginen hemengo jendeari, ez? Holako perla gota dira eta gero Baraien udalak ere euskarazko lanpostuera iragarri sententzia kontra atera zen eta zenbait atzera pauso eman direnean, lehen aipatu den bezala eta egun hauetan, zenbait dekretuekin eta horre egin zen beste adierazpen bat 2001. Azkenik, orain dela 3 urte, egin zen beste adierazpen hau, hain zuzen euskaltzaindiak agertu zen Euskararen Nafarroan D ereduaren alde matrikula kanpaina zela eta adierazila izan zuen, bereziki gurasoen aitzinean. 5. atalean, lurraldez aldatu eta arabaragoaz, eta araban, aspaldizko, 1900 eta 1970ean, Eusko Legebiltzarreko hauteskunde kanpainan plazaratu ziren zenbait iritzi eta bar, eta hor salatu zen hori, eta salatzen ziren kanpainan zehar zenbaiten ezjakitasunean, aurreiritzi okerretan eta ezin ikusi nabarietan, oinarrituta azaldu zituzten iritziak, eta aldi berean datu zehatzetan oinarrituta, egiaztatzen da, adierazpen horretan, Arabako euskalduntasuna bai historikoa eta bai egungoa. Beste lurralde batera pasatuz, iparraldera, hemen Frantziako gobernuari eta jendeari egindako zenbait adierazpen. Baditugu 3 bat, lehenbizikoen artean hor dugu bat, eta atzo horretaz hitz egin zen, eskatu zenean euskara hizkuntza koofiziala izatea han hegoalden den bezala. Badakizu hori ez dela inoiz egin, eta bigarren horretan dugu Frantziako Estatu Kontseiluak gobernuari emandako iritzia zela eta ikusi zen iritzi hori erabat euskaltzainik apitzen deitoratu zuen Kontseilu horren ikuspegi erzia eta zaharkitua. Eta altzeko zerbait gertatu zen, urte batzuk geroago, 2008an, Frantses Akademiak Frantziako konstituzioan euskarari nolabaiteko ezagutza ematearen aurka egindako adierazpena zela eta euskaltzainik horrele deitoratu zuen Akademia horrek Frantziako konstituzioan frantsesa ez den beste hizkuntzen aipamen txikienik ere ez egitea eskatu zuelako espresuki. Eta gero, iparraldeko azterkoa da, euskararen ofizialtasunen aldeko izan zen mugimendu batean bat egitea, eta horretaz ere euskaltzainik bere iritzia eman zuen. 7. atala, sartuko ditugu euskara sustatzearen alde egin diren ekintza eta eskaerak. Ezagunena, hemengo gehienentzat, pentsatzen dut, da bai euskarari kanpaina 1978an egin zela Bilboko Santi Mamineko futbol zelaian. Euskal Herri osoan harrera eta erantzun ezin hobea izan zuen kanpainaren hasierako ekitaldia ezenura, eta han Luis Villasantek eskerroneko hitzak izan zituen eta aitzina begira jarriz euskalduntasuna aldarrikatu zuen. Euskara salbatzeko, berpizteko eta indartzeko beharrezkoa zela denen kolaborazioa eta erantzukizuna. Beste bat zatoz euskaltegira ikasturte batera hasierakoa, eta gero baditugu hemen iazkoak 3 hauek, 3 ekitaldi oso importanteak, zabalak eta nazioarte mailan eragin handia eta arrakastatsua izan duterak. Eta hauek ikusita euskaltzaindiak erabaki zuen ekitaldi hauetako arduradunei eskatzea euskarak ere tokia izan zezan horietan. Bai seinaleztapelean, bai ahozko naiz idatzizko komunikazioetan eta aldi berean gainera laguntza ere eskaini zien. 8. atalea sartuko genuke euskara komunikabideetan bultzatzeaz edo eta hemen sartzen dira irratia, egunkaria eta ETB. Irratia dela eta Nafarroan oso ezaguna da FM irratien lizentzien banaketarako deialdietan euskarazko irratiak ere sartzearen alde egin dena. Batzuetan, gobernuari eskatu izan zaio, hori urteetan, 7 adierazpen egin ditu euskaltzaindiak kontu honen inguruan. Eta gobernuari batzuetan eskatu izan zitzaion, hasiera batean, behintzat, deialdietan euskarazko irratiak ere sartzeko, lehenbiziko da ez ziren sartzen. Eta beste batzuetan, deitoratu egin du gobernuak euskarazko irratiak esleipenetatik kanpo utzi izana.
Batik bat, Euskal Herria irrati Iruña herrian, Nafarroan euskaldun gehien bizi den eremuan. Egunkaria itxi zenean ere, egin zuen, ezaguna den adierazpen euskaltzaindiak, eta orain dela 2 urte gauza bere gertatu zen, eta ETB Nafarroan ikusteko debekuagatik, Industria Ministeritzak emandako aginduari zela eta gobernuko presidenteari bializitzaion eskaera. Azken aurreko atala dugu 10 errandut izanen zirela Euskal Herria izenaz. Honetaz ere Euskaltzaindia 2 aldiz hitz egin du, lehenbizikoan izan zen Euskal Herria ez baztertzea. Ze hor País Basko, Euskadi eta Sizirenean, ez ahaztu, Euskal Herria aspaldiko izena dugula. Eta hori eman zen baina, orain dela urte batzuk, politikaren munduan, bat, zabaltzen ari zen Euskal Herria izendapena berria eta helburu politikoetarako asmatua zela. Eta Hezkuntza Ministerioa ere, eskoletako liburuak zirela eta izen hori erabiltzeko oztopoak jartzen ari zen. Hori dezela eta, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntzak sailak Euskaltzaindiari txosten bat eskatu zion eta akademiak txosten horrekin batera arau bat ere prestatu zuen. 129. araua. Eta hori 2004an atera zen. Geroztik, kontua da, orduz geroztik, egindako zenbait ikerketetan eta lanei esker, hor ageri zen zenbait informazio osartzeko aukera izan dela eta orduan hori kontuan izanik 2016an berritu egin zen ura, ez araua bera, baizik arauarekin batera zetorren azalpena. Eta hori argitaratu zen 2016 eta ez hori bakarrik. Aldi berean, Euskaltzaindiak normalean, gizon bezala, bere arauak euskaraz argitaratzen ditu. Mio kasu honetan, hainbat eskari, herritar, elkarte, erakunde eta barrek egindako eskaera kontuan hartuz, Euskaltzaindiak erabaki zuen arau hori eguneratua webgunean argitaratzea euskarako testuarekin batera, gaztelaniaz eta frantsesez. Zertarako? Bira, euskara ez dakitenek zuzenean izan dezaten informazio hori. Badakizue, Euskal Herria Sabino Aranaz geroztiko inventatua izan dira eta holako gauzek barra entzuten dira eta idatzi ez. Eta azkeneko atalean sartzen dugu pixkat Euskara Batuaren eta Euskalkien erabileraz. Euskalkien erabileraz, zenbait gomendio eman izan ditu Euskaltzaindiak, baina 2004an erabaki zuen hori dena bildu eta modu formal batean ematea eta araua egin zuen, 127. araua da. Eta azkenik, arrantzazutik mundu zabalera Euskara Batuaren adierazpena. Eta gizon bezala, pasaden urriaren 6an, Euskara Batuaren 50. urteurrenaren biltzarrean, amaierako ekitaldian plazaratu zen adierazpena da hau. Alde batetik Batuaren garrantzia berretsi eta egindako ibilbidea azpimarratzeaz gain, eskertu eta omendu ere egin ditu prozesu honetan partaide izan diren guztiak. Eta bestaldetik, dei egin zaie belaunaldi berriei, Euskara Batua, Euskaldun guztien ondarea eta elkargune den heinean berea egin dezaten. Hori izanen baita Euskararen etorkizunera bermatzeko bidea. Arantzasun berean eta edabideetan ikusi izanen duzen bezala geroago ere, adierazpen honek Euskal Herriko hainbat herri erakunde, unibertsitate, elkarte, fundazio eta alderdi politiko garrantzizuren atxikimendua ere izan du. Eta horrekin amaitzen dut. Bueno, orain Gotzon Loberak, zuzenbide testuak, zuzenbidean lizentziatua da, Bizkaiako Foru Aldundiko Euskara Gaztelania itzultzalea, urgazlea joan den urtetik, eta aspaldian sustapen batzordean lanean ari dena, batzordekidea da Andres Inigo bezalaxe. Egunon. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko bertan gurekin izatearren. Txaron bizkatzen. Zela teknik, monami. Moten dago bai ez. Aurre eta zahuteko zimiot? Ez, alderatz izduzu. Bueno. Hau batzela. Jakin.
jakin eta ikesi. Eskerrik asko guztioi. Bueno, lehenengo eta bat esan behar da, lan hau itxarotekoa zela eta jende askoren gogoan zegoen 2007an egin zen bilduma, arrezkero beste hainbat estudia azaldua zirelako, ezta? Lan honetan 3 lagun jardun gara, Andres Urrutia, Santiago Larrazabal eta Irurok. Eta Iruron artean prestatu dugu testu hau. Kontxo? Bueno, ia ba. Zer da, zer den hizkuntza zuzenbidea testu bilduma. Gero eta behin gizakitarrien hizkuntza eskubideak batzen dituen bilduma bata. Bai horra ez da giri, baina baita botere publikoen betebeharrak arautzen dituen bilduma ere bada. Orduan, berera munduko testuak batu dira, eta momentu honetan Euskaraen lurraldeetan ari direnen estatuetako bildumak ere bai. Estatuetan, bai Frantziako Errepublikan eta bai Espainiako Erresuman, batu diren testuak lege mailan gelditu dira, 2007an egindako irizpideari jarraituaz. Eta datu bat importantea dena, edizio hau itxi egin zen 2018ko uztailaren 15ean zuzenbide edukiari dagokionez. Orduan gero azalduko dudan moduan, arrezkeroko berrikuntzak hortik atzerakoak izango dira. Argitaraldi honen zergatia zein da. Lehenengo eta bat, Euskaltzaindiak jagon zailaren sustapen batzordearen bitartez bete behar dituen helburu bilortzeko alde batetik, eta hor azaltzen da Euskaltzaindiaren estatuetan agiridan moduan, Euskararen enplegua izinatzea eta hizkuntzaren eskubideak zaintzea. Bi hoiek, helburu bi hoiek lortzeko eginda nau. Zer dago hemen? Hor testu mota bi daude. Alde batetik, 2007ko bilduman ageri ziren testuak arrezkero aldatuak badira, horren berzio berritua eman da. Adibidez, hemen aitatu dan, 80ko hauteskundei buruzko legean gertatu ziren aldaketa batzuk hizkuntza zuzenbideari buruz, baina horiek eman ziren 2007tik eta geroago. Eta gero beste alde batetik 2007tik ona emaniko testuak. Helburu bate badu honek, alde batetik testuak eraberekotzea, uniformatzea. Uste dugu oso garrantzitsua dela, testuak beti batasun baten barruan agertzea, jendeari segurtasuna emateko testuak erabiltzen dituenean. Zertarako eta testuak lokabeak izan daitezen, autonomoak izan daitezen, eta inora jo behar barik erabiliak izan alizateko. Gero eta behin gauza garbi dago eta geroago eta gehiago egertzen da, batez ere gure atzetik datozen belaunaldi gazteekin. Segurtasun juridikoak errazten du erabilera. Baldin eta ni kontzeptu bat zelan eman behar den modu eraberekoan eta mundu guztiak berdin ulertuko duelakoan nik neurri horretan erabiliko dut eta idatzi egingo dut jatorriz euskeraz. Bestela gatza izango da. Orduan, nahi izan duguna da, tresna erabilgarria izatea bai alde batetik zuzenbideko adituentzat, baina baite herritar guztientzat ere bai. Zeintzuk izan dira oinarriak. Testu hau egiteko, hau ez da izan sustapen batzordeko kide hoi bururatu zaigun besteri bateko impulsio edo goiz arnaz batek. Alde batetik erabili ditugu oinarri legez Euskaltzaindiaren hiztegia, euskera batuaren eskuliburua, batez ere gramatikaren aldetik, Arantzasun aurkeztu zen lan honek, oinarriak jarriak dituelako hainbat kontutan. Gero, hitz larriak eta xeak zelan erabili, hor badakizue nahiko saltza dugula hizkuntza guztietan, baina batez ere euskeran, orduan horretarako erabili ditugu 80ko irizpideak, Euskaltzaindiak eman zituen gomendio irizpideak, eta gero hoiek osatzera etorri zen Alfonso Mujikaren izen bereko letra larriak erabiltzeko irizpideak. Hau liburua badago Eimaren bildumaren barruan eta Euskaltzaindiaren onespena badu. Gero, beste testu bat giltzarria izan dana, batez ere
Euskal Herri penintsularreko 5 parlamentuek bat egin zutelako terminologia berbera erabiltzeko euren jardunean, eta hemen izan nintzen, Iruñan izan nintzen azkenengoan, Nafarroako parlamentuan izan zen hau aurkezteko, obra hau aurkezteko, eta horrek badu gainera martxamo bat, eta da erakunde guztien maila ofizialeko arduradunek emaniko honi izpena. Hau erabiltzeko, eta orduan terminologiari dagokionez, hau erabili dugu. Baina bai eta erabili dugu terminologia batzordearen hiztegi terminologikoen bilduma. Beti ere, honi dagokion neurrian, eta hor ere bai azaltzen diren terminoak eta bertan dauden moduan, honetara ekarri ditugu, batasun hori lortzeko. Baina, erabili dugu, azkenengo hanka edo oinarri legez, izoren, itzultzaileen zerbitzu ofizialaren gomendioak hainbat arlo administratibotan, batez ere arlo administratiboaren hainbat azpiarlotan erabiltzen behar diren edo erabili behar diren gauzak esateko. Pasadizo bat kontako dizuet, baina nik uste dut guztion gogoetarako balio dezakeela momentu honetan. Une honetan, euskara estandarizatuan, maila terminologikoan, ez dakigu zelan esan behar dugun Asamblea General. Adibidez, apur bat, jakin dezagun zeren gainean ari garen honetaz dihar dugunean. Ez da apeta bat, ez da nahikari bat, da behar bati une jakin baten erantzun beharreko kontua. Eta guk adibidez, honetan erabaki bat hartu behar izan dugu. Erabiltzen zirelako batzar orokor eta batzar nagusi. Orduna, azterketa bat egin dugu Euskaltzaindiak bere guztion Euskal Gizartearen eskura ipineta dituen baliabide elektronikoetan eta erabaki bat hartu dugu horren inguruan. Ez du logiko ematen, baina gaur egun ez dakigu administrazio publikoa euskera zelan esan behar dugun administrazion publika. Adibidez, ez dago estandarizatuta oraindik. Hau ez da Euskaltzaindiari dagokion lana, baina bada une honetan daukagun behar baten erakusgarri bat. Badakit hauek egiten direla, horrelako ekitaldiak egiten direla ditugun gauza honen erakusgarri, baina lantzean behin norberaren kontutsuak eta azaltzea ez da txarra izaten konturatu gaitezen, igual oraindik badaukagula zerbait aurrera ateratzeko. Bueno, zenbakitan eman dezagun obra hau. Lehenengo eta bat, 66 testu daude, bat 3 bider agiri da, eta da, ikusten duzuenez, eskualdetako edo eremurriko hizkuntzen Europako gutuna. Zergatik, lehenengo eta bat, ematen dugu nazioarteko zuzenbidean testua bere osotasunean, dagokion legez, Espainiako erresumari dagokionez azaltzen dugu Espainiako estatuak 2001 urtean berronetzi zituen zatiak eta letra etzanez agiri dira Espainiako erresumak berronetzi ez zituen zatiak. Eta Frantziako Errepublikari dagokionez egin duguna izan da, hasikerako testua ipini, Frantziako Errepublikak emaniko sinaduraren testua, eta gero berak dakartzanak. Baina ez dugu berriro ekarri, ona gutuna bera, zergatik, Frantziako Errepublikak oraindik ez duelako berronitzita Europako gutuna. Orduan, horregatik azaltzen da, Frantziako Errepublikaren testu hori, eta bakarrik eurek sinatuko dituztela esaten dituzten zenbakiak. Nik gomendio bat emango nizueke, liburu hau ikusteko argitalpen elektroniko honetan sartzen bazarete, nik zabalduko nuke Frantziako Errepublikaren ordezkariak egindako adierazpenetik. Jakin dezazuen zeran ulertzen duen berak Frantziako Errepublikak alegia Europar gutuna. Jakingarria. Europar batasunekoak ez diren nazioarteko erakundetatik 15 testu batu dira, nik ez dute esango hain eparkatu 13 testu, ez dute jarduko bakoitzaren gainean.
Europar batasunekoak 14 dira, bai parlamentuak eta bai kontseiluak emaniko bai ebazpenak eta bai hainbat txosten garrantzitsu. Hor adibidez Alfonsi txostena sartu egin dugu, uste dugulako horrek markatzen duela mugarri bat bideo honetan. Espainiako erresumako testu bi agiri dira. Euskal Autonomia Erkidegotik 26 testu, kontuan hartu behar da, Euskal Autonomia Erkidegoan ez dela bakarrik arautu maila orokorrean, espada mailak sektorialetan ere hainbat testu ematen izan direla, orduen adibidez, maila sektorialeko testu baten azaltzen bada artikulu bat edo azaltzen bada apartatu bat edo dena delakori, hori zeberori ipini dugu, jendeak zuzenago ikusializateko zeintzu diran, hizkuntza zuzimediaren gainean zer ikusia duten kontu. Nafarroako Foru Komunitatetik 3 testu sartu ditugu, hemen behar bada importantena da esatea berrikuntza, horre badakizue lege foru parkatu Euskararen foru legea ipini aldatu egin dela, eta nik kanpotik eta maitasunez nik eniok esango baskuentziaren legea. Behar bada da kontu erraietako kontu bat, baina nik Euskararen foru legea nik uste dut askozaz politagoa dela baskuentziaren legea baino, foru legea baino. Bueno, parkatu idezu, baina plaza mondoztezuen ez aprobetxein dut. Eta gero, Frantziako Errepublikatik 8 testu sartu ditugu, azkena zerikusia daukena, eta oso importantea da, irrati, telebistetan Frantziako estatuan zelan arrozan diren, hor oso kontu importantea da, eta gero azaldu diren azkenengoekin. Eta beste inguru abar batzuk. Argitalpen hau modu elektronikoan ikusiko da, eta hori Aitorrek aurkeztuko digu, gero EPUB eta PDF formatuetan argitaratua da. PDF berzioan zertatu dugu testuan txertatu dako konzeptu eta esaldien aurkibidea, hor atal bat dago eta bertan 4.996 sarrera daude PDF-en formatuan bilaketak egin alizateko. Kontuan hartu, hau ez dela aurkibide analitiko bat. Espada, bertan suertatzen diren esaldi jakin batzuk eta termino jakin batzuen bilduma. Horregatik hortik izena. Bilduma bizia da bai hizkuntzaren ikuspegitik eta bai eta zuzenbidearen ikuspegitik, eta orduan gure konpromisoa da 2019ko abenduaren 30 arteko zuzenketa eguneratzea egitea, 2020an aurkeztuko genukeena, eta beste alde batetik bizia da lehendik onartuta dauden testuetan gerta daitezken aldaketak ere sartzen ibiliko garelako eta leginduko garelako. Eta, esan dudan moduen, urtean argitaratu, eguneratu egingo dugu. Mila esker zuen arretagatik. Bueno, y finalmente tenemos a Aitor, que es el último. Le voy a pedir que sea muy breve, porque estos textos ya los tendremos en la página web. Hola, buenos días. Bueno, andamos muy escasos de tiempo, por tanto, una parte la voy a dejar fuera y voy a explicar de manera muy breve. Sí, bueno, dónde está situado el acceso, como pueden ver ustedes. Hemos colocado 2 banners para que la entrada, el acceso sea sencillo, y luego estará en el apartado de promoción, pero como son publicaciones digitales también tiene su propio acceso la publicación digital, y siempre tendrán 3 versiones en las 3 lenguas. Voy a explicar de manera muy rápida, vamos a entrar en las declaraciones. El objetivo principal de la digitalización, ¿cuál fue? Guretzat, jatorrizko obren izaera eta egitura mantentzea baita ere bertsio elektroniko hauetan. Ze obrak egituratuta dauden modua oso garrantzitsua da, bata zinbestean. Baita ere bestalde, paperetik haratago joan nahi genuen. Hau da, ez genuen bakarrik testuak online jarri nahi, testuak online jarri nahi, baizik eta nahi genuen gehigarri bat jarri. Eta gehigarri hori zer modutan, testuaz gain beste informazio gehigarri bat eskainita, egileek landu zutena testuetaz gain, eta bestaldi ere kontsulta bide berriak eskaini testu hauetan, ezta?
Eskumen ikusten duzu, izan daitekena Euskaltzen diaren adierazpenak publikazioa, hizkuntza zuzenbideak egitura oso antzekoa dauka, eta ikusiten duzu, ezkerreko menuan 3 bloke edo. Bata da, testu osoko bilaketa, oso azkar azalduko dizuedana gero dago, navegazio klasikoa izango litzatik aurkibidearena, eta gero, Gotzonek esan duen bezala, 2 liburuak 3 formatutan daude, eskuragarri oso osrik. Bata, online konsultau, beste bat, EPUB formatua dela irakurgailu elektronikoei begirako publikazioa, edo sakeleko telefonoi, eta 3. PDF-a gehiago imprimatzeko, edo zergatik ez pantailan irakurtzeko. Beti, 3 formatuetan eskainiko dira, hemendik aurrera, 2 argitalpen hauek egundatzen direnean ere bai. Nahi izan duguna da polivalentzia bilatu ere. Orduan, navegazio klasikoan oso azkar jongo bera, ikusten dugu, testuak hor bertan daude, adierazpen guztien zerrenda bertan dakagu, ordenatuta, lehengo liburuan bezala, adaptazio txiki batzuk egin ditugu, adibidez hemen, hori esaten dizuena. Informazio egigarria gehitu da, lehengo papereko liburuetan ez zeudena. Oda, testu bakoitzak zer lokoa den, zegaikoa den, ze testu mota den, zein den jasotzailea eta emailea, erakusten da, lehen paperean erakusten ez zirena. Eta gero, pixkat, adaptazio txiki bat adibidez, oinuarretan, topatzen duen, oinuarrak paperean normalean gora eta bere ibibarzera oinuak errak irakurtzeko, hemen egin dituguna da ohar kontestualak bihurtu. Hada, beti ere oinuarrak bere lekuan kokatuta daude. Ez duzu zertan zure bizta bere testutik desplazatu behar. Gero, beste berrikuntza eta hau ere, da, indaitekela nolabait arloka hainbat ezaugarrikako iragazketa adierazpenetan. Gauza bera gertatzen da hizkuntza zuzenbidean, ez dut erakutsiko, ze denboraz larri gabiltza. Demagun adibidez, jakin nahi dugula ze adierazpen dauden edabidei buruz. Hemen klikatuta, ikusten dugu 17 daudela, 17 adierazpen hauek daude edabidei buruz hitzein dutenak. Eta emagun 2016 urtean, 2 hauek daude. Piskat nolabait enduguna da, zerrenda zaratago, piskat ja selkatuta, eta edozen ezaugarriengatik iragazi daitezke adierazpenak. Gauza bera gertatzen da hizkuntza zuzenbidean. Eta bestalde, bilaketa testuala dago. Bilaketa testuala, esango bilatuko dugu Nafarroa adibidez, bilaketa testuala ez da pixkat, esango genuke, itzoietan esan da uordena. Hau da, nik itzat bilatu eta estriktoki itzori bilatzen duena testuan. Alde batetik, jarritako hitzaren deklinazio guztietan bilatzen du, hemen ikusten du gabiz Nafarroa bilatu, eta lehen testua da Nafarroako gobernuari, eta beltzaz ikusten duzue, testu inguruak erakusten ditu, eta baita ere, hitz horren deklinazio guztietan bilatzen du. Eta, emaitza hau ere, iragaz dezakegu, nolabait, maila batean. Eta hori bakarrik, nik idatziko manuke, adiez, Nafarroaren baita ere bilatuko luke. Esan nahi dut, edozein hitza bilatuta testuak topatuko ditu. Eta ez bakarrik, ez bakarrik jartzen den hitz estriktoa. Bestalde pixkat, baita ere hitz konposatuen bilaketa egin daiteke, ez dut zertan hitz bakarrik izan behar, foru legea bidazten bali madet, ikusuriko dugu, baita ere, topatuko dituela, eman diot bilaturi, ez diot eman, margatu. Topatuko dituela testuak, eta hemen gauza bera, deklinazio guztiak, terminon, eta gauza bera gidoia deuz gidoi jarri, nolabait, gauza bat utzi da zuen gauza eta ipatzen hizkuntza zuzenbidean. Hizkuntza zuzenbidean, badago, atal nolabait, Gotzonek aipatu dena da, kontzeptuen eta esaldien aurkibide bat dago. Paperean zerrenda soil bat da, elektronikoan hain deguna, nolabait, zerrenda izateaz gain, testu guztietan, deman usatuko gara bazea, edozin testutan. Honetan bertan, nazu batuen gutuna, hau luzea da, beti ere azpian testu bat erakusten dugunean, testu horretan landu diren kontzeptu guztien zerrenda erakutsiko da, eta baita ere, kontzeptuen, landako kontzeptu guztien zerrenda erakusten da. Adibidez, demagun babes estatusari buruz ze testu hitzein duten jakin nahi dugula, nahikoa dugu, hemen klik egin da, ikus dezakegu, bi testu hauek, 5 bat eskoldetako aurreko hizkuntzen Europako gutunean,
eta eskualdeko edo eremurriko hizkuntzen Europako gutunean ere, beste bertso baten ere hitz egiten dela, nolabait. Orduan, hau izan da berrikuntza. Piskat honekin, azaldu nahi genizuen ez dela bakarrik, ez ditugula bakarrik testu soila jarri, baizik eta nolabait endena da egituraketa, eta nolabait baita ere informazioa topatzeko bide berri bat landu, nolabait. Ez dela bilaketa soil bat. Ba hori da, honetaz gain noski integratu da webgunaren bilatzaile nagusian. Hau da, testu guztiak ere, bilatzaile nagusian bilatuta, testu hauek ere aurkitu daitezke zuzenean. Ez dago, ez dut orain denboraz faltaz gabiltzan ez gehi asko zere gehiago luzatuko. Ba, eskerrik asko. Ba, ez dakit jaitsi behar dudan edo. Bai, bagoiz, bai. Asten naiz, asten gira arunt, frantsesez eraiten den bezala, sagrario. Guri lursagar beroa, zoindal gaurko lursagar beroa, jardunaldi honen edo juntako ondorioen ateratzea. Orduan, uste dut hori zuei utziko dugula, eta agurak landuko ditugula. Hasiera ekitaldian eranuen atzo goizan, gauza anitz ikasiko genituela. Eta nik, bederen, gauza anitz ikasi ditut, 23. jardunaldi honetan. Nazioarteko alde hori biziki garantzitsua iduritu zizaion, niri bederen eta Euskaltzaindiari, besteenganik, besteen esperientzietarik ikasten baita. Gure euskalgintzaren mundu hau etxia dugu, etxiegi batzutan. Baina, ikusi dugun bezala, eredugarie izan daitekeela, hizkuntza gutituen aldeko eramaiten diren politiketan munduan zehar, batzutan ere. Parada izanen duzue bi egun hauetan azaldu izan diren ideiak, nozioak, konzeptuak, esperientziak aztertzeko, gogoetatzeko Euskaltzaindiak argitaratuko dituen aktetan. Holako zerbait edo holako zerbait ikusiko dependituko da islarien lumaz. Azkenik, erandezaket, jardunaldi honek norabide batzuk emanen dizkiola jagon sailari bere lana eraberitzeko. Euskaltzaindiak badaki paper garantzitsua baduela euskalgintzan eta hori indartu eta hobetu nahi du. Batxituk gehien esan duenez, niri gelditzen zait eskerrak ematea. Eskerrak ematea batez ere hemen zuen iritziak, zuen pentsamentua, zuen datuak, zuen informazioa mandu zuen hizlari guziei. Eskerrak entzuten izan zaretenei ere, entzuleri gabe hizlariak alperrari dire lanean. Eskerrak hemen teknikan eta aritu diren langile guziei, harreran aritu direnak, eta nola ez, hor lanean gogor ari diren interpretariei. Hor ikusten ditut lauak txintxo lanean. Beraz, eskerrik asko zuei. Zue gabe zaila genuke askoren komunikazioak edo askoren txostenak ulertzea, segitzea. Eta eskerrak eman behar dizkiet baita sustapen taldeko edo sustapen batzordeko kide guziei. Eta eskerrak lantaldeari, batzorde hau prestatzen aritu den lantaldeari ere. Lantalde horretan hainbat ekarpen egin dituzte, hoiek egin dituzte ekarpenak, guziak ez dira noski sartzerik etzegoen, ikusi duzu oso trinkoa izan dela,
ekarpen gehiago bazen, gauza gehiago sartzen lagan ituen, baina ezinezkoa zen ongi ikusi dugun bezala bi egun hauetan. Euskaltzainei ere bai, euskaltzain askok ere lantaldetik aparte egin dituzte beren ekarpenak, eta pentsatzen dut modu batez edo beste ekarpen horietan etorri ziren proposamen horiek atera direla hemen. Guztietaz eztabaidatzeko aukera izan dugula, eta pentsatzen du probetxukoak izanen zirela jardunaldi hauek guztiendako. Esan bestaldetik, izanen duzuela, uste dut datorren astean edo ja bideo guztiak agertuko direla, web horrian, eta lehen batxituk esan duen bezala, testu idatziak beranduago. Bestetik, nik uste dut jardunaldi hauek beste zerbaitetarako bidere ematen digute, abia puntu bat dugula, hizkuntza gutxiagotuko akademiak edo akademiak nolabait izanen baitute abia puntu bat, oinarria eginen dute edo jarriko dituzte gaur oinarriak aurrera begira sare bat egiteko. Gaur, uste dut, jardunaldietan parte hartu duten 6 direla hemen, baina espero dezagun askoz gehiago haunditzi hau. Eta besterik gabe, denbora gehiago ebatzi gabe, utziko dugontan. Bai, egunon. Ez dakit biztuta dagoen, Entzuten duzue? Bai, biztuta dago. Beraz, eta bukatzeko sustapen batzorretik babiatu diren jardunaldi hauek, eta gurekin izan diren beste akademia batzuen kideak ere baditugula, nahiko genuke plazaratu gure asmoa eta gure lana, azkeneko hilabete hauetan aurrera eraman duguna gure arteko sarea sortu ahal izateko. Sare irekia non ez bakarrik gu, ez bada beste batzuk ere nahiko genituzke gurekin partaide izan. Euskaltzaindiaren ekimenez, Europako hizkuntza gutxituak edota gutxiagotuak jarduten duten eta horien egoera naiz gizarte eta hizkuntza bilakaera ikertzen duten erakunde akademikoak edo akademiko batzuk, hain zuzen ere gurekin horien kide izan direla, elkarlanean aritzeko esparru hitzarmena lantzen ari dira aspaldi honetan. Esparru hitzarmenak ondoko zioetan izango luke abiaburua eta geroago azalduko den edukia izan dezake. Gure abiaburuak honelakoak lirateke. Arestian esandako erakundeen sede nagusia eremu urriko hizkuntzen batasuna jagotea da. Nork berearena, hizkuntza horien ikerketa sustatzea. Lexiko, gramatika, onomastika, araudia ezartzea eta eguneratzea eta azkenik hizkuntzon gizarte bilakaera ere begiratzea. Hizkuntzeko xede helburuetan bat datozenez, arestian esandako erakunde gure kasuan hemen ditugu alde batetik Friseraren Akademia, bestetik Lo Congres Occitan, Real Academia Galega, Institut d'Estudis Catalans eta Boltzanoko Tiroleko Eurak Institutua. Erakunde bakotxaren hizkuntzekiko parkatu, xede helburuetan bat datozenez, arestian esandako erakunde hoiek harremanetan sakondu eta elkarlanean jardun nahi dute erakunde bakotxaren eremuko hizkuntza bizi berritzen duten proiektuetan, bai eta esperientziak, ikerketa proiektuak eta baterako argitalpenak trukatzen edo bibliografiko funtzak partekatzen ere. Era berean,
erakunde akademikoek hizkuntza gutxiagotuen inguruko akademia, hizkuntza institutu eta ikerketa zentroaren sarea eratu nahi dute Europako eremuaren barruan. Aldi berean, xede dugu, Europar Batasuneko erakundeek hizkuntza komunitateen ordezkaritza aitortzea. Europako kontinenteak berezko duen hizkuntza aniztasunari buruzko jakintza eta horrekiko begirunea bultzatzeko. Aipatutako erakundeen xede erkidea da funtsezko hizkuntza eskubideak aldeztea, eta hizkuntza eskubideak sustatu naiz horiekiko begirunea bultzatu behar den herrialdeei elkartasuna adieraztea. Zeinek bere eremuko hizkuntzaren akademiaren zein eremu horretako hizkuntza edo hizkuntzak ikertzeko erakundeak direnez gero, helburu erkideak eta osagarriak dituztenez, eta baliabide guztiak ahalik eta ondoen baliatzeko aukera ematen duten ikerketa zientifikoko proiektuak eta jakintza zabaldu eta kudeatzeko proiektuak sustatu nahi ditugunez, jarduteko eta konpromisoak hartzeko gaitasuna elkarri aitortzen diote. Beraz, abiaburu horiek ditugula, gure edukia izango litzateke. Esparru hitzarmenaren xedea da, edo izango litzateke alderdien arteko lankidetzarako oinarriak eta tresnak ezartzea. Baterako proiektui ekiteko helburuz, hain zuzen ere, ondokoei lotutako oinarriak ezartzea. Alderdian edo akademien eta institutuen arteko lankidetzarako oinarriak eta tresnak ezartzea, eta sinergiak sortzea, nork bere ardurapeko hizkuntzei buruzko azterlanak eta ikerketa proiektuak batera garatzeko. Bigarrena, informazioa, liburuak, argitalpenak eta bestelako funts jakingarriak trukatzea. Hildo horretan beharrezko baliabideak prestatuko dira liburu egitarako modua eta haietako eskaintzen diren zerbitzuetarako modua egon dadin. Era berean, dena delako hizkuntzari doazkion ikerketa proiektuan erakunde bakotsak darabiltzan metodoak eta teknikak ezagutzera emango dira. Erakunde batek edo batzuek argitaratzen dituzten interes orokorreko argitalpenetan elkarlanean aritzea. Hizkuntza gutxiagotuen inguruko akademia hizkuntza institutu eta ikerketa zentroen sarea eratzen parte hartzea, Europako eremuaren barruan. Aldi berean, lanean jardutea, Europar Batasuneko erakundeek hizkuntza komunitateen ordezkaritza aitor diezaieten, batik bat hizkuntzen akademiei, Europako kontinenteak edo kontinenteak berak berezko duen hizkuntza aniztasunari buruzko jakintza eta horrekiko begirunea bultzatzeko. Baliabide eta tresnei gagozkiela, jakintza tekniko eta linguistikoa eskuetaratzea erabiltzaileei eta ikertzaileei. Erakundeek erabili eta egokitu dezaketen azpiegitura digitala eta tresnak garatzen laguntzea. Esparru hitzarmenaren baitan, egokitzat jotzen den beste zein nahi zeregin, bereziki hizkuntzei buruzko biltzarrak, jardunaldiak eta mintegiak antolatzea, eta 2 egun hauetan izan dugun hau azkena ez dadila izan. Jakina, elkarlanean arituko dira, hizkuntza gutxiagotuen inguruan diharduten Europako beste akademia eta hizkuntza erakunde batzuek, hain zuzen ere hitzarmenari atxikitzeko. Honako esparru hitzarmen honi gehituko zaizkion eranskinen bidez beti ere alderdi guztiek sinaturik. Esan dudan bezalaxe, hona hemen abiaburuak, hona hemen edukia. Horretan ari gara lanean, eta uste dugu, eta nahiko genuke bintzet, ez dut esango epe labur batean, baina epe ertain batean hori posible izatea. Guretzat bide bat da, gure lana akademien moduan nazioartekotzeko, eta gero horretaz aparte baita ere gizarteari gure ekarpenak egin ahal izateko. Bai gure kasuan Iker sailean eta bai Iagon sailean ere. Eta jarraian, hitza emango diet laburski, akademia bakotsaren eta Euraken institutuaren hain zuzen ere kideek esan dezaten, beraien ustez, hain zuzen ere ia interesgarri edo bintzet bultzagarri dagokio iristen zaien honelako sare hau egitea. Horretan ari gara eta uste dut baietz esango dutela. Cor van den Meer, Frisian Academy. Ja, dank u wel. Het is mij een soort nog ten wille dat ik het wut even in mijn rugtje mij in uw mooie Frieske taal.
als Mercator Kenniscentrum en Frieske Academie binnen wij gewies met deze mogelijkheden die dus binnen worden om geer te werken. A few Frisian words. But it said in general that the Frieske Academy is, and the MacArthur Research Center is very happy to be a member of this foreseen network of language academies and research centers. Friesland already... Guk oso pozik parte hartuko dugu sare honetan. Frisian elkarlan historia luzea daukagu Euskal Autonomia Erkidegoarekin, azken urteotan, lan asko egin dugu elkarrekin, Mikel Zalbidorekin, besteak beste, eta elkarlan hori zabaldu nahiko genuke sare zabalago batean. E che si associam da Estrambor e Plaze. Per noi che pensam che a qualche un pas important tra les nostres acadèmies de poder associar i de crear aquest diàleg a nivell europeu i que pensam que podrà permetre de desenvolupar els partenariats a Viena, que siguem més de recerca, d'estudis, de constitució de recursos i també de transferiment, important a nosaltres, de transferiment, de transfer de adituen arteko transferentziak izatea. Eta uste dugu baita ere lortuko dugula hori esker ikusgarritasun gehiago lortzea Europa mailan. Europak lehenago bezala zuzenagoki lagun gaitzan eta zeharka ere estatuei oroitaraz diezaien ze bete behar dituzten hizkuntza eskubideen babesean. Graciñas, nos os galegos vivimos nas terras do Solporro, no Fisterra, temos un ollo mirando para o outro lado do Atlántico, outro mirando para o centro de Europa, e temos unha vocación non de ser unha comunidade pechada, nin unha lingua pechada. A nosa é unha lingua que ten unha extensión multinacional, non só europea, sino internacional, pero evidentemente a nosa conexión con Europa é unha conexión bella e privilexiada, e aí está o Camiño de Santiago, que leva séculos traendo, elevando xente, ideas e linguas desde os distintos lugares de Europa ao noso país. Non voy a traducir isto. Ez dut hori itzuliko, noski? Esterik gabe, eskerron adirazi nahi dut, akademia pozik dago, aspaldianik elkarlanean dihardugulako, soziolinguistikaren arloan, besteak beste, eta orain marko egonkorrago bat lortu nahiko nuke zabalagoa ere bai, potentzial gehiago izan dezagun etorkizuna begira eta baita eregin handiago ere gure lanean akademiagaren aurretik eta baita ere aditu taldeetan, eta gure errealitateak ezagutzera emateko Europa osoan. Eskerrik asko Galiziarra Akademiak alde egingo du, tinko egin ere. Va ser creada el 1907, amb diversos objectius. És una institució relativament complexa perquè no és exactament una acadèmia. Els objectius eren l'estudi del patrimoni natural, del patrimoni cultural, de la llengua catalana i de la normativització de la llengua catalana. I hi havia un altre objectiu, que era fer ciència en català, fa 100 anys. Això avui és més difícil d'entendre. És una... Bueno, me paso al castellano. Bai, gaztelaniaz jarraituko dut. Gure erakundeak nazioarteko harremanak ditu maila akademikoan, orain dela gutxi akademien elkarte bat sortu da Europan,
eta hor ere parte hartzen dugu. Instituzioak UNESCO katedra dauka aniztasun kulturalari emana, eta hori horrebi guztiari esker kanpora ateratzen gara. Baina arlo akademiko horiek oso konplexuak izaten dira, proiektu handiak hartzen dituzte, baina ez dira oso eraginkorrak izaten, gauza zehatzetan lan egiteko orduan eta helburu epe laburreko helburuekin. Beraz, hemen egin den proposamena izan daiteke harremanak egiteko modu bat, guretzako helburu garrantzitsua diren helburuak betetze aldera. Hizkuntza gutxitua garen aldetik, edo behintzat aitortza hundirik ez duen estatusa duten hizkuntza garen aldetik. Hazia ere dugu, eta uste dute hori zela egin behar zena, eta hizketan jarraituko dugu, adostasun batera heldu nahi dugulako, Europara ateratzeko, eta ez bakarrik barru aldera, lan egiteko, zentzu horretan emaitza garrantzitsuak eman ditzakela uste dugu Europako gutxiengo ezberdinentzat. Eskerrik asko. Dit el pai, Andres. Es freut mich sehr, dass wir ein gemeinsames Netzwerk bilden wollen. E adesso continuo in italiano perché forse un poco mi capite. Eurac Research non è un'accademia linguistica che si occupa di una sola lingua specifica, però siamo un centro di ricerca scientifica in ambito linguistico, anche computazionale e giuridico. And now I'll use English because it's easier for you. Orain bai, ingelesez egingo du, denok uler dezazuen. Guk oso modu aktiboan jardun dugu hizkuntza eskubideen inguruko azterketan eta ikerketan. Oso umetatik hizkuntza gutxituak ikasteak ze eragin daukan hizkuntz komunitateetan, normalkuntza, estandarizazioa, hori guztia izan dugu lan ildo nagusia. Beraz, oso pozik parte hartuko dugu sare honetan, uste baitugu izugarri ikasiko dugula, eta sare horretan partekatzeko gai izangora ez bakarrik esperientzia, baita etorkizunerako ideia berriak ere. Beraz, honen haupa dizuet guztioi. Eta lan oparoa. Zuek izango zarete, ia lan hori aurrera ateatzen dugu. Baiezkoan gaude. Beraz, bukatu dugu, mil esker, benetan guztioi, lehen ere Sagrario Aleman euskaltzain osoak eskerrak eman ditu, nik barresten ditut, batez ere guztioi, islari, entzule, partaide izan zareten, antolakuntzan ibili zareten guztioi, eta bakarrik gogoratu, mende horrena ez da bukatu. Beraz, datorren hilean, gehiago. Ekin eta jarrai. Work and continue. Mila esker.